Arratsaldeon, eta berriz ere hemen elkarrekin. Uste dut urte luzia izan dela elkarrekin udalbatza egin gabe pasa duguna, udalbatza egin dugu, baina ez dugu elkarren aurrean, aurrez aurre eta elkarrekin egiteko ez dugu aukerarik izan. Beraz, gure buruari ongi etorria esango diogu eta herritarrei ere adieraziko diogu, momentuan ez dugula aukerarik areto honetan jende gehiago etortzeko aukerarik, ez dugu aukerarik. Seinale ona da, gaur hau egiteko aukera izatea, eta alde horretatik, zorioneko gera, pandemiaren bide luze honetan, badirudi maldan beti hasi dela. Nionera berian, gogoratu nahi nuke, noski pandemia honen kaltiak, zuzenean jaso dituzten hainbat eta hainbat herritar, jasotzen ari eta jasaten ari direnak, eta beste alde batetik ere, mezu txiki bat, esperantzazko mezu hori, ez? Txertaketa ondo dijoa, gure datuak ondo dijoaz, inon, garbi dugu, prebentzio neurriak betez jarraitu behar dugula. Bai guk hemen, eta bai gure kale eta plazetan. Eta alde horretatik, ongi etorria denei emanez, hasi egingo gera, udalbatza honetan. San Juan eguna da, 2021ko ekainaren 24 da, eta egingo dugun lehenengo gauza da, aldez aurretik finkatua genuen gai zerrenda eguneratu. Eta eguneratzeko 3 puntu erantzi egingo dizkiogu zerrenda horreri. Zenbakiz, esango dugu, 20. zenbakia izango duela Abotsanitz udaltaldeak aurkezturiko mozioa giza baliabideen arrazionalizazio programan formakuntzaz aritzeko. 21. izango da Abotsanitz udaltaldeak aurkezturiko mozioa herri eragilentzako diru laguntza sistema justuaz. Eta 22. EH Bilduk kultura sustatzeari buruz proposatutakoak. Beraz, mozioen atalean horiek sartuko ditugu eta atzera egingo dute gobernu organoen kontrolean, beraz, 23. izango da alkate dekretuen berri ematea eta 24. erregu eta galderak. Hori da proposamena eta ja lehenengo bozketa egin behar dugu. Ados gaude, hemen gaudenok gai zerrenda horrela osatzearekin aldeko botoak. Beraz, aho batez onartutzat emango dugu gai zerrenda horrela osatzea. Eta niri gehiago gustatuko litzaidake erregu eta galderetan egitea, gaizki? Bale? Denik eta behin arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko hitza emategatik eta gure taldearen hitz ere egiten ditugu alkateak pandemiaren ondorioa jasan dituzten guztiekin aipatutakoak gogoan ditugu. Eta bai, gai zerrendarekin hasi aurretik, hausnarketa bat eskatu nahi genuke. Udalbatza hontarako, eta ez da lehenengo aldia aipatzen duguna, dokumentazioarekin bizitu izan dugun egoeraren inguruan. 12 e-mail jaso ditugu dokumentazioa txertatuz, eta iruditzen zaigu ez dela normala. Bizi dugun egoera hau ez dela normala.
pentsatzen dugu ia zein den edo zer gaitia, eta ez dakigu nahita egiten den edo nahi gabe egiten den. Nahita egitea ez dugu uste. Zeren horrek esan nahiko luke udal ordezkarion lana oztopatzeko egiten dela eta ez dugu uste hori denik. Baina nahi gabe egiten denaren ikuspegi hartzen badugu, oraindik ere kezkagarriagoa iruditzen zaigu. Pixka bat, udalak bizi duen desastre egoeraren islada izango litzatekelako. Orduan ez dakigu zer den okerrago egia esan. Puntu bateko dokumentazioa behin baino gehiagotan 3 mail ezberdinetan jaso dugu. Eta 2 mail ezberdinetan beste puntuen bateko dokumentazioa. Ostiraletik atzora arte, astegunetan egunean 3 mail dokumentazioa txertatuz. Goizeko lehen ordutik, arratsaldeko azken orduraino. Ez dakit, neurri batean, akosoa ere batzutan ez dugu sufritzen dokumentazioa jasotzerako garaian. Lan egiten dugun beste edozein erakundeetan ez da horrela izaten. Ez dakit, gu bizitzen dugu bai txintzerren, txingudiko zerbitzuaken, bidazoa biziriken, eta ez da horrelako hori gertatzen. Deialdiarekin batera jasotzen dugu dokumentazio guztia. Normalean 10 egun edo denbora gehiagoko tartearekin. Zailago egiten zaigu askotan dokumentazioaren kudeaketa, jorratu behar ditugun gaien azterketa edo hausnarketa baino. Eskatu nahi dugu, mesedez, hau ez dadila errepikatu, eta aurrerantzean izan dezagun dokumentazio guztia deialdiarekin batera eta nahikoa denborarekin. Mila esker. Beste norbaitek parte hartu nahi du. A ver, un poco al hilo de lo que dice Igor, yo no pensaba que era un poco por novata, que me pasaba un poquito lo mismo, ¿no? De alguna manera, el recibir tanta información, tantos mails y los unos que se superponen a los otros, al final te creas un lío monumental. Yo no sé si en vez de vía mail habría posibilidad de, en intrared, en la red interna, tener una carpeta donde se vuelque toda la información y se pueda ir mirando ahí, no lo sé. Avisando igual de las actualizaciones, pero una manera de que esté toda la información actualizada en un sitio y se puede acceder de ahí, porque va recibiendo un mail, no sabe si ese mail se sustituye al anterior, es bastante complicado organizarse. Gracias. Gracias por las intervenciones. De todas maneras, ayer mismo en la comisión de portavoces tratamos el tema. Egia da, udalbatzara ekarri naizela eta entzun dela. Nik uste dut gure burua ere disiplina pixka bat jarri beharko geniokela eta hausnarketa hori erreguta galderetan egin genezakela lasai-lasai eta bestelako kontuetan sartu gabe. Atzo aipatu nuen, aztertuko dugula nola egin daiteken hobekuntza eta gogorarazi nahi nuke ez dela horrela jokatzen, baina 48 ordu lehenagotik diola legeak egin daitekela. Ez dut esaten praktika ona denik. Inon bai esaten dut, ostiraletik izaten dela beti gai zerrenda. Gai zerrenda izaten dugu eta dokumentazio asko ere bai. Hobetu behar dugu eta baditugu ereduak hobetzeko. Ez nuke nahi luzatu, gai zerrendarekin hasi aurretik, ez da bai da. Ohar hartzen dugu, bestelako konsiderazioetan ez gera sartuko, baina ez zaizkit oso gustu honekoak iduritu. Nik ere esan behar dut. Uste dut, onena dugula, hasitzea. Beraz, lehenengo gaia, idazkaritzatik ekarri dena, 2008ko abenduaren 17ko eta 2021ko urtarrilaren 28ko bilkuretako akten irakurketa eta onarpena bidezkoa bada. Badago, oharrik edo desadostasunik, espaldin badago, hau batez onartuko ditugu bi aktak. Abenduaren 17koa eta urtarrilaren 28koa. Aho batez.
Bigarren puntua, ordaintzeko batez besteko epeari eta merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari buruzko 2021ko lehenengo hiruhilekoaren informazioaren berri ematea. Berri ematea da, ez dago bozketarik, eta orduan azalpen bat, eta gero interbentzioetarako tarte irekiko dugu, hala egoki, hala ikusten bada. Juan Mari? Eskerrik asko. Ordaintzeko bataz besteko epearen eta ordaintzeko gehienezko epearen muga 30 egunekoa da, eta 3 hilabete hauetan lortutako ordainketaren bataz besteko epea 21 egunekoa izan da. Ratioa 14,76. Eskerrik asko. Interbentziorik egin nahi da? Ez? Berri emantzat joko dugu, eta 3. puntu hartuko dugu. Aurrekontuaren ejekuzioari buruzko 2021ko lehenengo hiruhileko informazioaren berri ematea. Hemen ere ez dago bozketarik. Azalpena eta interbentziorik egin nahi baldin bada, beraz azalpena ere eskatuko nuke, Juan Mari? Bai, eskerrik asko. Hondarribiko udalak bete egiten du eskatutako informazioaren igorpenaren obligazioa horretarako ezarritako epe barruan. Urteko lehenengo 3 hilabetetan, hau da, diru sarrerak hasierako aurrekontuatik 24.646.000 eurokoa, eskubide onartutako garbia 5.130.392 euroko izan da, eta gastuetan berdin, aurrekontua zilera 24.646, gehikuntzak egin dire altxortegi gerakinean 3.264.000 euro, eta egindako fakturen ordainketa obligazio onartutako garbilak 3.552.961,46 euroko izan du da. Bai, hitzartzerik? Bai, Igor? Bai, hau hiruhilero ekartzen den gaia izan ohi da, ez da beti iristen, baina, alde batetik aipatu nahi genuke dokumentazioaren zati bat aurrez aipatu dudanarekin lotuta, bigarren puntuko dokumentazioaren barruan jaso dugula, taula, eta 3. puntuan jorratzekoa dela, ez sartzeagatik 48 orduren lehenago bidali behar dela dokumentazioa, eta bestela eskatuko genuke atzokoak eta atzo bidalitakoak adibidez 24 ordu baino gutxiagokin baditugula txostenak eta gaur hemen ontzat ematen direnak ez gera sartuko. Baina bai aurrekontuaren gauzatzearen inguruan aipatu nahi genuke erreflexio bat, aurreko urteetan egiten dugun hausnarketaren hildo beretik, eta, onartutako gastuen obligazioak lehenengo hiruhilekoan 25%koak beharko luketen bitartean 12%koak besterik ez dira. Hau da, normalian gauzatu beharko liratekenaren erdia ere ez da gauzatu. Eta bereziki kezkagarria inbertsioen atalari dagokionean. Inbertsioen atalean aurrekontuaren laurden bat izan beharko bagenu gauzatuta lehenengo hiruhilekoan, 1% ere ez gara iristen, eta aurreko urteetan gertatzen den bezala urten ere gertatu ez dadin, oroimena edo gobernu taldeari ekiteko aurrekontua gauzatzen, onartutakoa dagona gauzatu egin behar dela iritzi diogulako, eta bestetan gertatzen den bezala 1% handi bat, erdia baino zerbait gutxixeago gastatu gabe geratzen den heinean, aurten ere hildo bera adierazten du lehenengo hiruhilabeteko taula honek,
Orduan, oroitu gauzatzeko ekimenez jardun behar dela eta gauzatzera bidean jar gaitezen. Hurrengo hiruhilekoan rekuperatzen dugun lehenengo hiruhilekoan gauzatu ez duguna. Mila esker. Eskerrik asko, beste interbentziorik? Ez? Orduan, berri emantzat joko dugu 3. puntu hau. Ogasun, ondare eta kontuetarako batzorde berezia 4. puntua dugu, hortik, batzorde horretatik, eta da, etxez-etxeko laguntzaren prezio publikoa arautzen duen ordenantzan akatsak zuzenketa onartzeko proposamena. Orduan, Gotzoneri emango diotitza, azalpena egin dezan, mesedez? Bai, eskerrik asko. Arratsaldean guztioi. Izenburuan jartzen duen bezala, akats baten zuzenketa da. Otsailaren 25ko osoko bilkuran gai hau jorratu eta bozkatu egin zen, eta onartutako prezio publikoa bezari lotuta salbuetsi gabe zegoela eta 4%ko tasa aplikatu bertzela adierazi egin zen. Hala ere ikusi da salbuentzen kasu bat dela eta ondorioz udalak kobratzen duen prezio publikoa bezik salbuetsita dagoela. Osoko bilkura honi proposatzen zaio ordenantzan atzeman den akatsa zuzentzea eta zerbitzuaren erabiltzaileari aplikatu ahal zaien gehieneko prezio publikoa gisa horrela geratuz. Lan eguneko ordua 15 eurotan eta igande eta jaiegunetako ordua 16,50 eurokoa. Hau da, buskatzeko proposatzen dena. Eskerrik asko, Gotzone. Beste interbentziorik egin nahi da? Ez? Bai, Josu? Gure aldetikan, azpimarratu gendun, guk abstentzioa jongo gerala, momentu horretan eskatu gendun taldean, uste gendun, bereziki propuesta batzuk egin zirela eta lehenagoko prezioakin asko hobetzen zala, baina, en todo caso, lo que nos parecía es que los precios de alguna forma se establecían. No teníamos un estudio completo, no había un análisis real de la situación de las familias de Hondarribia y en cuánta gente repercutía los precios y en qué situación estaban. Pedimos que de alguna forma hubiera un estudio económico de a cuánta gente afectaba y a qué gente afectaba. No se nos dio esa satisfacción, en lo cual entendemos que no nos queda más remedio que ir a la abstención. Gracias, Josu. Beste norbait. Orduan, ordenantzan aldaketa proposamen horren inguruko bozketa egingo dugu. Beraz, proposamenaren alde, kontra, abstentzioak. Orduan, proposamenaren alde 15 botu eta 2 abstentzio. Hortaz, gehiengoz onartua. Bosgarren gaiari ekingo diogu oraingoan, eta, hurrengo gaiak bezala, herritarrak batzordean landutakoak dire, eta azeri hartu tiraketa elkartearentzat diru laguntza izenduna sortzeko proposamena da zuzen ere. Eta, kirol zinegotziari emango diotitza azalpena egin dezan, eta gero interbentzioak izan ditzagun. Alixa? Bai, arratsaldeon. Gobernu taldeak harreman estua du hiriko kirol klubekin. Oraingo honetan, Azeri kirol kluba zoriondu nahi dut 20 urte dituelako. Udalbatza honi proposatu nahi diogu, 4.900 euroko dirulaguntza izendut bat sortzea. Klubarentzat
hain garrantzitsua den eta horren inguruko ekitaldiak egiteko. Kirol teknikariak bere txostenean azaltzen duen moduan eta 2021ko ekainaren 10ean herritarrak batzordean aho batez onartuta gero, osoko bilkurara ekartzen dugu onartzeko. Eskerrik asko. Hitzartu nahi duzea, bai, Igor? Bai, eskerrik asko. Zorionak gobernu taldearen izenean jundirenez, atzeri arku tiraketa elkarteari, gure taldearen izenean ere, zoriontzekoa dela iruditzen zaigu 20. urte hurrena ospatzea, egin ditzatela beste egin beste eta oparoak izan daitezela, eta adierazi nahi genuke baita ere, pixkat prozedurarekin edo izandako zailtasunak batzorderako txostena, gero txostena aldaketa eta horlako gauzak bizitu ditugula, errestu egin da, aipatzen genuen moduan prozedura, hasierako planteatutako prozedura errestu egin da, eta horregatik ere zoriontzen gera, espero dugu diru laguntza iristerako garaian arazorik ez dezatela izan, eta hori, jarrai, ospatu dezaketela 20. urtea, baina beste urte asko ere ospatzeko aukera izan dezatela. Eskerrik asko, beste hitzartzerik, ez? Orduan, bozketari ekingo diogu, Atzeri arku tiraketa elkarteari diru laguntza izenduna sortzeko proposamenaren alde, hau batez, onartua. 17tik 17. Seigarren gai hartuko dugu, eta seigarren gaiak honela dio. Udal lokalen lagapena arautzen duen erregelamenduaren onarpen proposamena. Gaia lehen aipatu duen bezala, herritarrak batzordea lantzen aritu da, eta horren azalpena egiteko hitza emango diot Kalixari. Bai, eskerrik asko. 2021ko ekainaren 10ean, udal lagapenen araudiaren zirriborroa aurkeztu genuen herritarrak batzordean. Gobernu taldearen asmoa da udal lokalak lagatzeko erreglamendu orokor bat onartzea kasu hontan. Erreglamendu honekin lortu nahi den asmoa lehendik dauden udal lokalen bidezko banaketa da, esan dudan moduan lagapen orokor bat da, eta gerora kasuz kasu hitzarmen individualak egingo dire, bakoitzak bere beharrak eta baldintzekin. Batzorde horretan epe bat eskaini genuen araudiari buruzko ekarpenak egiteko, eta eskerrak eman dizkiet gainerako alderdi politikoei. Idatziz, erantzun zitzaion alderdi politiko bakoitzari. 2021ko ekainaren 17ean egindako hurrengo herritarrak batzordea baino lehen. Agotxanitz 11 ekarpen egin zizkion testuari, eta 5 onartu ziren. PSEek 4 ekarpen egin eta 3 onartu genituen. Eta Euskal Herria Bilduk 8 ekarpen egin eta 6 onartu genituen. Datu horiek ikusita, argi ikusten da gobernu taldearen asmoa elkarrekin lan egitea izan dela, eta hala frogatzen da. Gainerako ekarpenak ez onartzeko arrazoia izan da, legeak ez duela aldaketa batzuk egiteko aukerarik ematen, edo legeak berak berez adierazten duelako prozedurak nolakoa izan behar duen. Herritarrak azken batzordean aztertu ziren aldaketak jaso dira, banatu den azkeneko katalogoan. Nire aldetikan, listo, eskerrik asko. Bai, hitzartu nahi da, bai, Igor. Bai, eskerrik asko. Gai honetan ados jartzea erresa zen, gure iritziz. Askotan aipatu izan dugu egoerak erregulatzearen beharra. Okupazio publikoari dagokionean, apartamentu turistikoei dagokienean, udalokalen lagapenaren inguruan. Egin dugun tramitazio honetan, udalaren funtzionamenduaren islada jaso dugu. Udal batzan onartu behar denez, dagokion batzordean aurkeztu eta astebeteko epean diktaminatu beharra, korrika eta presaka.
talde guztiok egin ditugu ekarpenak, baina gehien gozoa duenak bere asmora egokitutako araudia jarri du mahai gainean. Alde bakarrez jokatu du eta aurrerantzean alde bakarrez jokatzen jarraituko duela argi utzi digu. Espertzen dut, edo. Ahotsan hitzek ez luke honela jokatuko inolaz ere. Arau hau onarpenera ekartzen da, eragindako eragileekin ezer ere partekatu gabe. Ez da soilik partekatu ez izana, baina baldaiteke arau hau bizituko dutenek gaia udalbatza honetan baldakite arau hau bizituko dutenek gaia udalbatza honetan jorratuko dela. Ez esango nuke. Eta ezagutuko ote duten ere zalantzan jarriko nuke. Beste alde batetik, udalokalen lagapenari buruz duela 2 aste hasi ginen lanean. Ez genuen ezagutzarik ere zein lokali buruz ari ginen. Aurreko asteko batzordean prestatu ziguten zerrenda bat. Baina horiek dira udal eraikin guztiak. Normala iruditzen altzaizue udal ordezkariok ez jakitea zeintzuk diren Hondarribiko udalak lagatako herri eraikin guztiak. Zergaitik ez dago udal ondasunen inventario bat? Eta egongo balitz, zergaitik ez dugu ezagutzen? Gardentasun falta nabarmena dugu mahai gainean berriz ere. Eta gardentasun falta honen zergatiaz galdegin nahi diogu berriz ere alkate jaunari. Non daude adibidez Torralba Enea, Txori, La Cabaña, Santa Engrazia egoitza, eta zenbat gehiago. Adibidez, Santa Engrazia egoitzan buruz, 80. hamarkada hasierako gertakizunak izan ditugu mahai gainean gai hau jorratzen hasi garenean. Eta berezia iruditzen zaigu, aipamenik ere egiten ez dela eta ezer ez dakigula gai honi buruz. Gaur hemen udal ordezkarion oinarrizko eskubide buruz jardungo gara. Ez puntu honetan soilik baizik, honen antzera jorratuko diren beste hainbat punturi dagokionean ere. Eta berriro ere gehien gozoa. Deigarri egiten zaigu oso EAJak izaniko jarrera. Iruditzen zaigu aurkeztu zitzaigun hasierako zirriborroa irakurri ere ez zutela egin. Izan ere, nola da posible ontzat ematea zirriborro bat, non herri eragilei utzitako elkarteek, bazkari, mendari eta horrelakorik egitea debekatzen zen. Ahotsan hitzek eginiko kentzeko eskaera aintzat hartu da. Eskerrak, ze desastrea bestela. Bukatzeko eta ez gehiegi luzatzeko, onartezina iruditzen zaigu araudi honek jarraipen batzorde bat proposatzea. Non boskidez osatua egongo den, eta alkate jaunak erabakiko duen nortzuk osatuko duten. Udal batzorde bat badugu. Lanketa hau jorratu dugun udal batzordea, herritarrak batzordea. Batzorde horri dagokiola deritzogu jarraipen lanketa egitea. Baina ez, PNV-ek nahiago du ingurukoak izendatzea eta oposizioko inork ez jakitea zer gertatzen den hor. Eragileen ordezkari betere izendatzea aipatzen da. Baina alkate jaunak erabakitakoa izango da izendapen hori. Horrela adierazten da. Behar badaberarentzat erosoena gobernu taldearen barne dagoen bat izatea, ezta? Zergatik murrizten duzute oposizioaren jarduna? Zergatik beldur zarete parte hartu nahi duten eragindako eragile guztiak parte hartu ahal izatera? Gai honetan ados jartzea erreza zen, baina ez duzute adostasunean oinarritzerik nahi. Eroso sentitze zarete Hondarribiko udala EAJarena besterik ez denaren paperean. Baina udala herritarrena da, eta herritarrak guztiak gara. Baztertzen gaitu zuen bitartean ez duzue Ahotsanitz udal taldearen oniritzia jasoko. Mila esker. Beste interbentziorik? Sí, Nori.
Nuestro partido, el Partido Socialista, va a abstenerse en esta decisión. Hemos agradecido la manera de trabajar, de alguna manera, de presentar las alegaciones al documento y cómo se nos ha ido respondiendo punto por punto, o aceptándolo o bien explicando por qué de forma legal y demás no se podía tomar en consideración. No obstante, hay un punto en el que no estamos de acuerdo y que nos obliga a abstenernos en esta votación, y es que consideramos que las decisiones relativas a la concesión de estos locales no deben limitarse al visto bueno de la Junta de Gobierno, sino que deben de hacerse extensas a la participación de los demás grupos políticos que participan en este tipo de decisiones, que deberían de participar en este tipo de decisiones, más cuando, como comenta el concejal, va a haber convenios y pactos diferenciados y para cada uno se va a ir tomando una decisión, y nos gustaría participar en la toma de esa decisión por un ejercicio de transparencia. Consideramos que todos los grupos deben participar y por eso nos vamos a abstener. Eskerrik asko, Txomin. Ez dakit. Erantzun nahi duzu, Kalixa? Eskerrik asko. Lasai. Bueno, guk ere aurreratu egingo dugu gure botoaren jarrera, kontra bozkatuko dugu batzordean egin bezala, eta uste dugu merezi dugula zergatiak aipatzea, ez? Lehenengo eta ben hasi nahiko nuke, eta aipatu da bai, udal instalazioaren katalogaren inguruan, egia da, batzordean gaia landu genuenean ez genuen hasiera batean katalogo hori, ondoren egia da erraztu zaigula, eta maila batean guri dudak sortu dizkigu, bai Igorrek aipatu du, zenbait eraikin ez direla azaltzen. Ikusten dugu adibidez, auzo elkartea bertan daudela, baita Jaizubiko ermita ere bai, gauza kurioso bezala, baina adibidez udaletxea, liburutegia, emergentziazko etxeak, baseko lokala, muliatebiko bajoak edo horrelako eraikinak ez daude hor. Esleitu behar diren, ez diren esleitu behar, eta txertatu behar diren edo ez diren txertatu behar udal instalazioen katalogoan. Udalarenak diren instalazioak direnean uste dugu katalogoan azaldu beharko liratekela denak, ez? Esleitu edo ez esleitu. Eta, hartara ere, guk informazio guk, edo zen herritarrek ere informazioa dukiko gu, udalaren ondasunak zeintzu diren jakiteko orduan. Hori batetik, eta bestetik araudiari dagokionez, bi puntu, ez? Horre, lehenengo eta behin, lanketa egiterako orduan edukiden espiritua, behintzat, egia da, aukera eduki dugula lantzeko, hemen aipatu nahiko nituzke Jokin teknikaria eta Kalixa bera egondu direla prest gure iritziak entzun eta gure ekarpenak jasotzeko, nahiko genuke igual denbora gehiagoz lantzea, egia da. Baina, ikusten dugu behintzat badela bide bat denon artean egin dezakeguna, eta baita ere denon artean eginda askotan emaitza hobeagoa dela, ez? Eta nik uste dut, maila batean hori ikusi dugula kasu honetan. Eta espirituarekin jarraituz edo araudiaren edo testuaren espiritu orokorra aipatu genuen batzordean, eta egia da guk ez dugula, espiritu orokor hori ez dugula maila batean partekatzen, ez? Ikusten dugu, badaudela zehaztasun gehiegi, askotan gu pentsatzen dugu, ez dakite, araudian eslipena egiterako orduan eskatzen direla ondarri biharra izan eta ez dakizen bat denbora hemen bizi eta horrek jende askoren herri honi ekarpenak egiteko prest dagoen jende askoren harrera edo baldintzatzen du,
Baita ere, esan dugu, ez? Batetik udalbatzak hartu beharreko erabakiak izango liratekela, baina kasu honetan boterea eta legeak ala aipatuta esaten du alkateak egin behar dituela, uste dugu partekatzea badagoela, baina segurtasunaren ordenantzaren gainetik ere badira pasarte batzuk, adibidez, 5. artikuluan F atalean erabilera ordutegia eta bizilagunien enbarazurik ez sortzea eta inguruneko lasaitasuna ez asaldatzea edo hori araudian zehazten da, eta horrelako gauzek ezakit pixka bat guri egin digute pentsatzea ezakit, iruditzen zaigu udalak gertuago, herritarren gandik gertuago egon behar duela, eta horrelako araudiek askotan urrundu egiten dute, eta askotan sortzen direnean gatazkak eta badaukagu 15 F puntua esateko ez gaude esleipenaren ez dakize puntuari zara urratzen eta sentitzen dugu, baina ezakit, pixka bat hori adibide bezala hori espirituaren inguruan hitz egiterakoan. Beraz hori da guztia, eskerrik asko. Bai, alde batetik agotzan itzi, ari garela araudi orokor baten inguruan hitz egiten, nik uste duzu ere interbentzioan gauza asko nahaztu dituzula. PSeri esan, efectivamente, Noemí, hemos hablado de que luego habrá que mirar cada local. No es lo mismo una sociedad gastronómica, cultural, como Alkartasuna o Jaizubia o Santiago Txok, o otro tipo de local, una asociación de vecinos. Entonces, por eso, la mención que ha hecho antes Igor respecto a los cumpleaños, meriendas y demás, pues en algunos locales se podrán dar y en otros no. Eta Bilduri ere bai, ekarpena jasotzeko prest gaudela, agian buelta bat eman beharko genioke katalogari, ez dut ukatzen, lokalen baten bat faltaba da, denbora badago katalogori eguneratzeko, eta etorkizunari begira beste eraikin batzuk ere egongo dire, eta katalogori eguneratuko dugu. Nere atea zabalik dagola, bai batzordean edo bai nere despatxoan hitz egiteko eta ekarpena jasotzeko. Eskerrik asko. Bai, gauza asko aipatu ditut, gauza asko dituelako araudiak berak, baina bideia nagusiki bata eragileen parte hartzea, araudiak egiterako garaian, beraiei eragiten dieten arloetan, herritarrek parte hartzeko eskubidea dute eta gardentasunaren ikuspegitik eta gobernu onaren jardunaren ikuspegitik lagungarria dela iruditzen zaigu, eta beste alde batetik proposatzen den batzordearen inguruan. Batzorde bat sortuko da, araudi horren arabera, eta herritarren bozken erdia baino gehiago ordezkatzen ditugun oposizioko taldeok inor ez dugu aukerarik egongo bertan zer gertatzen den jakiteko, ze funtzionamentu duen, ze zailtasun dauden, hori ez da bidea. Bideia nagusi, parte hartzea herritarrena eta parte hartzea eta gardentasuna udal taldeena. Mila esker. Ez dakit, alguien quisiera intervenir. Sí, yo no sé si igual no se acopla, que igual no me he explicado bien, pero por ese mismo motivo, porque todos los acuerdos van a ser diferentes, por ese mismo motivo es por el que consideramos que debemos de estar en esa comisión todos los grupos para ir opinando y sabiendo cuáles van a ser los convenios y los pactos que se establezcan. Bozketari ekingo diogu orduan, egin den udal lokalen lagapena arautzeko erreglamenduaren proposamenaren aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak,
Orduan, aldeko botoak 9, kontrako botoak 2 eta abstentzioak 6. Hortaz, gehiengoz onartua. Argibide bat eman nahi dut, bozketen ondoren kopuruak esaten ari naiz, YouTube bidez jarraitzen dutenek erresago izan dezaten. Nolabaiteko grafiko bat ikusteko aukera izango da, eta horregatik eskatu zait, horixe aipatzea. 7. puntua hartuko dugu orduan, eta 7. puntuan, etxez etxeko laguntza zerbitzua esleitzeko onarpen proposamena. Gaia dela eta Gotzoneri eskatuko diot, berriz azalpena egitean mesedez. Eta gero interbentzietarako tarte izango dugu. Bai, eskerrik asko Txomin. Etxez etxeko laguntza zerbitzua gizarte zerbitzuaren sistema publiko gizarte zerbitzu orokorrek ematen dituzten laguntzak dira. Etxean, ahalik eta denbora gehien bizitzen jarraitu dezaten laguntzen dute. Eta eguneroko jaurduretan bere kabuz moldatzeko zailtasunak dituzten pertsonei arreta ematea du helburu. Udalak ez dituenez zerbitzua zuzenean emateko behar diren bitartekoak eta zerbitzua ematen jarraitu behar denez, etxez etxeko laguntza, zerbitzua esleitzeko prozedura eta izapideak martxan jarri ziren orain dela hilabete batzuk. Etxez etxeko laguntza zerbitzua kontratatzeko pleguak otsailaren 25. osoko bilkuran onartu ziren, lizitaziora 3 enpresa aurkeztu egin dira, kontratazio mailak proposamen guztiak aztertu ditu eta baloratu egin ditu, eta baloraziorik onena zaintzen enpresak jaso du. Lan egunereko zerbitzuaren prezioa 24,36 euro gehi 0,89 euroko beza lan egunerako orduaren unitateko prezioa izanik, beraz, kontratazio mailak zaintzen esea enpresari esleitzea proposatu du. Lizitazioaren zenbatekoa kontuan hartuta, kontratazio organoa osoko bilkura da. Eta horregatik, gaur kontratazio mailaren proposamena bozketara ekarri dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, hitz hartu nahi da, bai, Igor. Bai, etxez etxeko laguntza zerbitzua Gotzonek adierazi duen bezala oso zerbitzu garrantzitsua da. Herritar askori eta behar izan gehien dituzten herritarrei laguntzeko zerbitzua, udal zerbitzua. Eta ulertzen dugu udal zerbitzuak modu trinkoan eman behar dituela udalak, horrela ulertzen dugu guk, baina baita ere lege aldetik aipatzen da publikoak diren zerbitzuak langilego propioz ematea lehenetsi beharra dagoela. Aldiz, PNV-ren udal gobernuak zerbitzu prestazio kontratuaren bidez eskaintzea lehenetsi du zerbitzua, hau da, subkontratatzea. Ahotsanitz udal taldeak langile hauen eskubideak duinak izan behar dutela uste du. Eta horretarako bermea administrazioko langile publikoaren eskubide eta betebeharrek bermatzen dutela iritzi diogu. Beraz, ez ditugu gustuko publikoak diren zerbitzuak subkontratatutako langilegoz betetzea. Legediak esaten duenaz gain, publikoa denaren irakurketak ez digu egoera hauek ontzat ematera eramaten. Bestalde batetik zer esanik ez kontratazio mailari buruz. Udal teknikariek egindako lanaz fio izan beharra dugu eta fio gara. Baina ez gaude kontratazio mailan. Ez dugu aukerarik kontratazio mailan egoteko eta ez dugu izan aukerarik kontratazio espedientea ikusteko ere. Beraz, horren arabera, izango da, Ahotsanitz udal taldeak emango duen bozka. Mila esker. Eskerrik asko, beste interbentziorik. Bai, Xabier? Bai, eskerrik asko Txomin. Lehenengo eta behin, eskertu etxez etxe lanean dabiltzan langileek egiten duten lan fina, orain zaintzen edo atera da garaie, seguru aski duen baliorik handiena enpresa horrek langilea dira. Langileak zurrogazia dute lehen lanean zeuden
pertsona jarraitzen dute lanean, eta, bueno, alde hortatikan, posi gaude. Orduan, bai, aipatu nahiko nuke bere garaian, batzordean bertan, Xabier teknikariak txosten teknikoa osatu zuela komentatu zuen, eta esan genuen, hori ez, gustatuko litzai gukela ikustea. Ulertzen dugu, batzorde buruari dagokiola azkenean txosten horiek esleitzea ez. Askotan ematen du teknikarien lana behar duela hori izan, baina hori, guk dokumentazio hori eskatu genuen eta jaso ez dugunez, abstentziora joko du. Ez dakit, erantzun nahi den. Bueno, orduan, bozkatzeari ekingo diogu eta aipatu dugun bezala udalbatzaren eskumenekoa denez, etxez etxeko laguntza zerbitzua esleitzeko onarpen proposamenaren alde, kontra, abstentzioak, orduan gehiengoz onartua. 11 boto alde eta 6 abstentzio. Zortzigarren puntua hartuko dugu orain. Emergentziazko diru laguntza eskaera egin duen Vicente Ferrer Fundazioa Gobernuz kanpo erakundearentzako diru laguntza izenduna sortzeko proposamena. Gotzone, orain ere, zuria da txanda. Bai, eskerrik asko. Aurtengo apirilaz geroztik India bihurtu da COVID-19 pandemiaren epizentro globala. Izan ere, azkeneko asteetan, 300 kasu baino gehiago erregistratu dira egunero eta SARS-CoV birusaren aldaera bortitzago batek eragindako hazkunde ritmo esponentzialari jarriki munduko osasun sistema prekarioeta bat 175 milioi pertsona baino gehiago muturriko probezioa astalestean bizi diren herrialde batean. Oxigenoaren beharra da osasun krisi honi aurre egiteko lehentasun nagusia. Egoera kritikoa dauden COVID-19 pazientei arreta emateko ezinbestekoak diren oxigeno likidoaren, oxigeno bonbonen eta oxigeno karren baliabideak ez dira nahikoak larrialdi honen munta eta osasun sistema ahalmen mugatua kontutan hartuta osasun publikoaren sisteman egindako inbertsio prekarioaren ondorioz. Vicente Ferrer Fundazioak larrialdi honi erantzun eraginkorrena eman nahi dio, eta horretarako laguntza eskatu dio Hondarribiko udalari. Hau, larrialdiko laguntza eskara bada. Garapen bidean dauden herrialdeekin lankidetza programan finantzatzeko Gobernuz kanpoko erakundei zuzendutako diru laguntzen deialdia joan den astelehenean Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu dira. Eta ekainaren 22tik uztailaren 22ra bitartean eskaerak aurkezteko epea izango dute. Atzo bertan, ONG-ko kide batzuekin bildu ginen deialdiaren alderdiak aztertzeko eta sortu ziren zalantzak konpontzen saiatzeko. Vicente Ferrereko emergentzirako laguntzatara bueltatuz, Hondarribiko udalak aurrekontuetan aurreikusita du larrialdetarako partida bat eta gobernu taldearen nahia da eskaera honi ahalik eta azkarren eta modurik eraginkorrean erantzutea. Hori dela eta, Vicente Ferrereri 300.000 euroko diru laguntza izenduna sortzea da gure proposamena. Eskerrik asko. Eskerrik asko Gotzone, hitzartu nahi da. Ez? Orduan, egin den proposamenaren bozketa ingo dugu. Beraz, proposamenaren aldeko botoak. Hau batez, onartua. Beraz, 17 boto alde. 9. gaia dugu, honako hau, sare konpontzaileen plaza izena jartzeko proposamena. Gotzone, oraingoan ere, zuria da hitza. Eskerrik asko txamen. Berdintasun planean ezarritako helburuarekin eta ekintzekin jarraituz, bigarren ardatzean jasota, emakumeak alduntzeko eta emakumeak egiten duten lanari balioa emateko lanitaren barruan, helburuetako bat Hondarribiko kale zendegian emakumeen presentzia handitzea da.
Hori dela eta, orain dela hilabete batzuk, hasi ginen plaza batzuei izena jartzen. Hainbat elkartekin lanean jarraitzen dugu beste 3 plazaren izenak proposatzeko. Emeki emakumeren elkarteari adierazetako konpromisoari jarraituz, proposatutako beste plaza bati izena jartzea erabaki da. Oraingo honetan, Sare Konpontzaileen plaza proposatzen dugu, Arantzalen Hermandadearen aurrean dagoen plazari, Enbate eta Iola tabernan artean dagoena. Ekintza honen bidez, aitorpena bultzatu nahi dugu, emakumeek eta feminismoak berdintasunaren arloan egindako aurrerapen sozialari, egindako ekarpenak ikustarazi eta aitortu dituzten ekintzak sustatuz. Horrela, emakumeen lehorretik arrantzaleen sektorean egiten duten lan hain garrantzitsua ikustarazten eta balorazten lagunduko dugu. Lan hori gizarte gisa, aitortuz eta baloratuz. Aldaketak 7 bizilaguneko atariari eta bertan dauden taberna eta farmaziari eragingo dio. Eta udalak aldaketaren jakinarazpenaren ardura bere gain hartuko duela adierazi diogu bizilagunei. Plaza berri honen izena, Emekirekin, Kofrediarekin eta Sare Konpontzailerekin landu eta guztiek atsegin handiz hartu dute plazari izen hori jartzeko proposamena. Horregatik, osaka bilkurara ekarri dugu gaur bozketarako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai, hitz hartzeak, bai, Aitzol. Bai, arratsaldeon. Gotzonek esan bezala, Emeki emakume elkarteak eta zenbait herritarrek egindako lanketaren ondoren, herriko hainbat leku emakumeen izenekin izendatzen hasi da Hondarribiko udala, aurten. Horitako bat, Sare Konpontzaileen plaza izatea proposatzen dela oraingoan. Izen hori jarri nahi zaio, Hermandade parean, Zuloaga eta San Pedro kalen arteko espazio zabalgunari. Bilkura honen aurretik, zinegotzi guztiei banatu dizkizu egun testuan, Hondarribiaren eta Arrantzaren artean dagoen harreman historikoa laburbilduta dago. Testuak gaiaz idatzi izan dutenen ikerketa ditu oinarri, baina emakumearen ezinbesteko lana nabarmendu nahi dugu. Naiz eta liburuetan oso txikia den emakumeari ematen zaion tartea. Sare Konpontzaileen plazarako proposatzen den gunea egokia iruditzen zaigu Agotxanitzu taldeari. Izan ere, hainbat dira inguru hori Sare Konpontzaileen lanarekin lotzen duten erreferentzia. Plaza horren parean, Kofradiaren tanatokia zegoen, Hermandadearen ondoan, egun Kupela taberna den tokian. Tanatzeak gizonek egiten zuten arren, sarearen prozesuaren parte zen, eta prozesu hori emakumeen ardura zen, armatzetik konponketeraino. Sareak armatu eta konpontze zituztenei lanbideari Sareko Pontzaile esate zitzaion Hondarribian. Euskal Portu guztietan babesten zituzten algoidezko sareak, baina bakarrik Hondarribian tanatzen zituzten. Beste lekuetan tintatu edo tindatu esaten zitzaiolarik prozesu horri. Ahotsak.eus proiektuan egineko elkarrizketei esker, betikotu dira Sare Konpontzaile eta tanatze prozesuari buruzko azalpen ugari. Hala, gure kasuan, Akilino Martinez lekuonak azaltzen du sareak nola tanatzen ziren Hondarribian, urgaziarekin txetu egiten zirelako. Hermandade ondoko 2 etxetan egiten zela, ura suarekin piztu eta alkitran moduko puskak mailuarekin txetu eta botatzen zirela, eta urtutzen zenean askara botatzen zela, eta bertara sartzen zela saria. Portuko elizan sortzitako kanpaiak jo aurretik bukatzen ez bazuten mesa eta gero jarraitzen zutela tanatze fasean. Julian lekuonak aldiz, nabarmentzen du sareak emakumeek armatzen zituztela. Berunak eta kortxoak erositakoak zirela, baina beste guztia beraiek egiten zutela. Hondarribian emakume asko aritzen zirela hortan. Barku bakoitzak ez zuela bere konpontzaia, baizik eta denak elkarrekin aritzen zirela. Kontatzen du lekuonak, tana, harria bezalako minerala zela, eta zu ematen zitzaiola uretan nazteko. Eta nola sartzen ziren gero, azkan pixkanaka 60 eta 70 metro arteko sareak, sare osoa tanatu arte. Eta nola, zati bakoitza 5 minututan egina zegoen. Gurdiz eramaten zuten hori guztia Butron eta Bidasoa pasealekuetara, bertan idortzeko. Eta euria basetorrela ikusten zutenean, askotan, korrika joan behar zela sarea jasotzera, eta atertzerakoan berriro ere zabaldu. 2 astean behin tanatzen zutela agitzen du lekuonak. Maria Angeles Emazabelen testigantzak dio, nailonezko sareak iritsi arte lan handia ematen zutela sareak tanatzen. Garbitzen, tintatzen, zabaldu, rekojitzen, eta tanatu gizonek tanatzen zutela. Eta idortu eta konpondu emakumeek ordea. Hori bai, emakumeek arrantzarako lan gehiago egiten zituzten, baita etxean ere. Adibidez, artoa xalarekin txurikinak egiten zituzten. Hau da,
atunetarako aparejoak. Aizpa ibili zen bera baino gehiago, eta amak erakutsi zien biei sare josten. Julian Oronozen bitartez badakigu bi tanatoki zeudela Hondarribian. Bata pribatua, Astobide ondoan, eta bestea kofradiarena. Kupela taberna dagoen tokian. Azken honetan txandaka ibiltzen ziren. Lourdes Orondok gehitzen du kofradiaren tanatokian bi aska zeudela, baina gehienetan bakarra erabiltzen zela. Eta tanatuta gero, butronen lehortzen zituztela sareak, zuhaitzetetik zuhaitzetara. Eta euria egiten zuenean, ez zituztela lehortzen, euriak tana eramanez edin. Ahotsak.eus proiektuak sare konpontzaien jardunaz eta hermandade ondoan egiten zituzten lanei buruzko azalpenak entzuteko aukera dagoen bezala, Konstantino Birtoren arrantzaleak liburu ilustratuan irakurtzeko eta irudikatzeko modu ere badago. Besteak beste, berari esker dakigu tanatokiak nolakoak ziren. Nailonezko sareek kotoizkoak ordezkatu zituztenean, zentzua galdu zuten tanatokiek. Ez ordea sareko pontzaiek, nailonezkoak ere konpondu behar direlako. Historiako liburuetan, haien izenak nabarmentzen ez badira ere, sare konpontzailerik gabe arrainik ez, arrantzarik ez emakumerik gabe. Sorte pixkaten faltan zegonari, sareetan medaia jartzen zitzaizkion garai batean. 2008 urtean, Hondarribiko udalak, sarean medaia jarri zien sare konpontzaileei, hiriaren urrezko intsignia esarriz. Orain, sareak algodizko izatetik nailonena pasatu ziren bezala, errekonozimendutik gizarteratzera urratsa emateko aukera dugu hermandade pareko zabalgunea sare konpontzaileen plaza izendatuz. Jaso dezatela gure aitortza arrantzari eta gure herriari, Hondarribiari hainbeste eman dioten sare konpontzaileek. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aitzol. Beste norbaitek hitz hartu nahi du? Muy interesante, Aitzol. El nombre elegido nos parece a nosotros muy acertado, por ser un colectivo, las trabajadoras de las rederas, que hacen parte de la idiosincrasia de este municipio, ¿no? Unas trabajadoras a las que se tardó en reconocer sus derechos laborales en 2012, bajo el gobierno de Patxi López. Se les dieron los certificados profesionales y con ello de alguna manera también se dignificó su profesión en lo que era el arte de la confección y mantenimiento del arte del aparejo. Por lo tanto, y también en ese mismo momento se hizo una apuesta por solucionar la falta de infraestructuras portuarias para que estas mujeres trabajaran también en unas instalaciones más correctas y más dignas para realizar mejor su trabajo. Son sin duda un eslabón básico del sector pesquero y nos parece una muy buena idea el nombre que se le va a dar a esta plaza. Gracias, Noemí. Bai, Xavier. Eskerrik asko Txomin. Bueno, gu egia da orain arte abstentziara jo dugula, egin diren proposamenen aurrean, zeren iruditzen zitzaigun aukera galtzen ari ginela, emakumeen zegokion kolektibo horiengana gerturatu, gizarte eragile edo bizilagunengana ere gerturatu eta lanketatxo bat egiteko, ez? Jakin dugu saregileen eskutik harremanetan, eta zuek esan da ere noski, harremanetan jarri zaretela haiekin eta egin dela lanketa txiki bat, postekoa da, hori egitea eta uste dugu hori dela bidea. Naiz eta, gu tematuko gara, hori egiteko modu errez eta eraginkorrena berdintasun teknikaria izan. Lortu arte, ez gaituzue isilduko, ez gara isilduko, ez. Eta, zakit, lan txukuna da, gainera, karpenak ere egin dira hemendik eta, guk ere alde bozkatuko du. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xavier. Nik egindako ekarpen guztiak eta eskainitako jakingarriak eta nik uste dut udalbatzaren ekarpentzat hartu ditzakegula eta denen arteko lana. Eta, Xavier, ez gaituzue isilduko, uste dut hemen denok dugula hitz egiteko aukera, eta hau dela hain zuzen ere hitz egiteko tokia. Hori bai, modu ordenatuan. Inon, uste dut aukera dugun neurrian, ez bakarrik hitz egiteko, baita entzuteko egoten gara, horregatik ari naiz aipamen hau egiten. Bai,
Ondo iruditzen balen bazoizue, bozketari ekingo diogu, eta orduan sare konpontzaileen plaza izena jartzeko proposamenaren alde, aho batez, onartua 17tik 17. Herritarrak batzordeko gaiak jorratu ditugu aurreko atalean, eta orain 1, 2, 3 eta 4 gai izango ditugu udala batzordean jorratutakoak. 10. gaia izango da gure gai zerrenda honetan giza baliabideen arrazionalizazio programaren hasierako fasearen onarpen proposamena, eta aipatu den bezala udala batzordetik datorren lana denez, Juan Mari eskatuko diot, azalpena egitea mesedez, eta gero hitzartzeak izango ditugu, eta bozketa egingo dugu. Eskerrik asko Txomin. Lege eta araudi ugari eta askotarikoak sartu dira indarrean azken urteotan, eta zuzenean edo zeharka eragiten diote administrazio eremuari. Horren ondorioz, Hondarribiko udala gainerako tokiko erakundeak bezala aldaketa garrantzitsuak eta beharrezkoak egin behar izan ditu lege horretara egokitzeko. Arau esparruak tokiko administrazioen eskumen esparruan emandako zenbait aldaketa eta handitzea dela herri administrazioetako eremu askotan eskumenak gora egin dute. Eman beharreko zerbitzu kopurua eta horien konplexutasuna igo egin delarik aldi berean, gizartearen bilakaera eta garapen etengabeko erantzuteko. Erakundeak lan egiteko funtzionatzeko eta zerbitzuk eskaintzeko sistema eta modu berri eta modernoak ezartzeko premia horri modu kojuntural eta individualizatuan ekin dio pixkanaka. Gertatzen ari ziren premiei erantzun azkarra emateko, baina ez kasu guztietan behin betikoa. Nola nahi ere, erantzun bat behar zen, bai erakundeak behar bezala funtzionatzeko eta ematen dituen zerbitzuak egokiak direla bermatzeko, bai une bakoitzean indarrean dagoen araudia betetzeko. Emandako erantzun horiek ordean ezin izan dute korporazioari etorkizunerako planteatzen zaizkion erronkei erantzun global bat ematea. Horietatik nagusitu egiten da bere langileen egungo egoera, egungo plantillak, bai lanpostuen zerrendari, bai plantilla organikoari dagokienez, ez die erantzuten sail bakoitzaren funtzionamendua normalari eta bere eginkizunak eraginkortasunez betetzeko beharko lituzkeen egiturazko beharrei. Aurrerago jorratuko diren gaiak direnez, adierazi behar da egoera hori areagotu egiten dela denborak aurrera egin ala. Aurrekontuen arloko araudiaren zurruntasunak batez ere azken urteotan estatuaren aurrekontu orokorrak arautzen dituzten legetan islatu denak tokiko erakundek beren lanpostuak betetzeko duten gaitasuna mugatu, asko mugatu dute. Horren ondorio eta isla dira bitarteko funtzionarioen tasa handia, kasu honetan 40,86 egiturazko plantillan, eta 73,70 aldi baterako programak kontutan izan da. Funtzionarioentzat gordetako plazetan dauden plaza utza kopurua hor dugu handitu egin da. Plantillaren egoera ahultzen duten bi faktore dira eta egoera hori indartzeko saiakera eginda epe laburreko figurekin hala nola aldi baterako programekin eta obretarako eta zeregin pilaketarako izendapenekin. Guzti hau dela eta horregatik udalak bere giza baliabideen antolaketa eta funtzionamendua berregituratzeko duen erronkak azterketa sakon eta konplexu eskatzen du. Erakunde osatzen duten sail eta erakunde guztiak barne hartuko dituen eta bertsio global, zabal eta zeharkakoa eskaintzea epe ertain eta luzera proiektu egonkor eta iraunkor bermatzeko. Iraunkorra bermatzeko. Gainera antolakuntza eta egitura egoera eta
behar berriak agertzen direnean jarduteko protokoloak bermatu eta sistematizatuko dituzten oinarriak ezartzea izango da helburua. Etorkizunean une honetan gertatzen ari denaren moduko egoerarik ez izateko. Beharrezkoa da, beraz, udal antolamenduan aldaketa garrantzitsuak egitea, lanpostu berriak sortzea eta lehendik dauden eginkizuna berregituratzea eta banatzea. Adierazi dugun bezala prozesu konplexua da eta hasierako analizian gabezia gehienak hautemanal izango badira ere ezin dugu baztertu alderdi jakin batzuk egokitu beharra edo aurreikuspenak une bakoitzean indarrean dauden araudi edo beharretara egokitu beharreak. Hau dela eta giza baliabideen arrazionalizazio programaren hasierako faseari hasiera eman nahi diogu. Horretarako, kasu honetan, hasierako fase honetan plantillaren egoeran azterketa orokorra eta sailekoa egiten da, helburu antolamenduari dagokienez hobetu beharreko esparruak identifikatzeko, premia horiei behin betiko erantzutea ezinezkoa bada ere, lehen fase honetan epe ertain eta luzean lortu beharreko helburuak zehazte izango da, helburu eta jarraitu beharreko jardun ildoak ezarri al izango dira. Honek ez du baztertzen epe laburrean programaren garapenen bilakaera izan dezaketen neurriak martxan jartzea eta adierazitako protokoloetan jasotako aurreneko neurriak ezartzen hastea. Hasierako diagnosia egin ondoren, plantilla organikoa zein lanpostuen zerrenda moldatzeko proiektuaren oinarriak zehaztuko dira. Oinarri horien funtsezko printzipioak honako hauek izango dira. Erakundearen funtzionamendu egokia, erakundeak emandako zerbitzuen eraginkortasuna, enplegu egonkortzea, bitartekotasun eta ezohiko figuren erabilera murriztea eta lanpostu bakoitzaren eginkizunak zehaztasunez esleitzea. Kasu honetan, argi dago, giza baliabide arrazionalizazio plana honen xedea, udal giza baliabideak kudeatzeko 2023 agintaldi bukaierara jainon plangintza egitea dela, modu eraginkorrean zerbitzu emateko. Eta erabilgarri dauden baliabide ekonomikoak modu efizientean erabiltzeko moduan, udal langileen kopurua behar bezalako neurria ekarrita, udal langileak hobetu banatu eta trebatu eta udal langileen sustapena eta mugikortasuna hobetuta. Kasu honetan, aplikazio esparrua, hau da, dokumentuan agertzen den bezala, zerbitzu guziak aipatzen dire, zerbitzu guziak aztertu behar dire, gizarte zerbitzutatik hasita, idazkaritza, udaltzaingoa, zerbitzu teknikoak hirigintza, brigada barne, hezkuntza, gazteria, kultura arloa, kirola, turismo, merkataritza, liburutegi, artxiboa, euskaltegia, informatika, ogasun arloa, denak aztertuko dira. Zentzu honetan, dokumentua aurretikan landuta dago, kasu honetan, komiten langileen batzordeakin ere landu da, taldeak egindako ekarpenak gehienak sartu dira, eta kasu honetan, azken komiten bileran, negoziazio mailaren bileran, kasu honetan, komitea ados dago, egindako lanakin, eta orduan hemen ekartzen dugu, adierazatako guzia martxan jartzeko asmotan. Ez aurretikan ez dagolako martxan, baizik eta aurretikan egin dira gauzak. Urtetan egondu gera saiatzen olako txosten dokumento hau azaltzen, eta badakigu lan asko dagoela egiteko, aurretikan lan eginda dago, eta bai kasu honetan, eskerrak eman, bai talde guziei egindako ekarpenak eta egindako lanangatik, eta bai ere komiteak egindako lana, eta bai, kasu honetan, barne eta pertsonal antolakuntza sailako langileak egindako lanari ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai, hitza
hartu nahi da, Igor. Bai, mila esker. Aurretik lana egin dela aipatu da hemen, eta horreko lan horren ondorio da gaur egun bizi dugun egoera hau. Ahotsan hitu dal taldea, udal honetan dagoenetik behin eta berriro izan du mahai gainean gai hau, eta Txomin alkatezaren 6 urte hauetan, lehenengo arrazionalizazio planerako hasierako programa bat edo aurkezten zaigu. Hau, legealdi bakoitzean egin beharreko lanketa da, aipatu genuen bezala, eta behingoz sikera lanketaren oinarri bat ekartzen zaigu mahai gainera. Ekarri den dokumentuaren sarreran, Ahotsan-Hitzek 6 urte hauetan askotan aipatu dituen gaiak ekartzen dira mahai gainera. Hondarribiko udal langileak ez du erantzuten sail bakoitzaren funtzionamendu normalari eta bere eginkizunak eraginkortasunez betetzeko beharko lituzken egiturazko beharrei. Ez kuantitatiboki eta ez da kualitatiboki ere. Eskatu dugun datuetako bat zuzentzea izan da, adibidez, aldi baterakotasun tasarena. Eta hemen ekartzen zaigun, zuzenketa bat eginda, eta hemen ekartzen zaigun datua 140 plantilla, egiturazko plantillarena, eta 163 pikokoa aldi baterako programa kontutan izan da, Txisunek ongi aipatu duen bezala, baina baita ere esaten da, aldi baterako programetan lan egiten duten horiek estrukturazko funtzioak betetzen dituztela. Baita obra eta zereginen pilaketarako izendapenen bitartez kontratatuta eta aldiz aintzat hartu datu hauetan komento bitartez kontratatutako betetzen duten langile horiek. Hau da, barkatu. Zaiter entzun ezer? Aldi baterakotasun tasa, langilegoaren aldi baterakotasun tasa hau 175 ingurukoa dela, errepikatu dugu behin eta berriro, langile guztiak kontutan hartuz. Eta bestela ere 160 gorakoa litzateke, aintzat hartuta, aldi baterako programetan lan egiten dutenek estrukturazko lanak betetzen dituztela. Adibide gisa, aste honetako dekretu bat, non gizarte zerbitzuetako 4 langile aldi baterako programa baten bitartez, beraien kontratua luzatzeko hartutako erabakia. Hauek estrukturazko langileak dira. Badakigu guztiok. Badakigu guztiok. Baina hori legezko iruzur egoera bada. Hori ezin da. Estrukturazko langileek aldi baterako programa bitartez kontratatu. Ezinezkoa da. Lege iruzurra da. Ziurrenik ere, aipatuko dut, dokumentu honetan, oinarrizkoa den arautegi bat aipatu ere ez dela egiten. 1989/70/CE Europear Direktiba Komunitarioa hain zuzen. Lege honek, edo direktiba honek, aipatzen du aldi baterakotasun tasa handiak abusuzko egoerak eragiten dituztela. Abusuzko egoerak eragiten dituzte. Eta horretan oinarritzen da Europar Batasuneko justiziak ebazten duenean enplegu publikoan behin-behinekotasunaren abusua prebenitzea eta neurri eraginkorrak eta disuasio neurriekin zigortu egin behar dela. Estatuko epaitegiek ere azken urteetan neurri berean atera dituzte ebazpenak.
Bitartean, eta aurkezte zaigun dokumentu honetan, aldi baterakotasuna garatzen jarraituko dela aipatzen da. Hala aipatu du baita ere Txisunek. Epe laburrean, aldi baterakotasuna garatzen jarraituko da, eta egiten dena da epe ertain edo luzean zuzentzeko neurri batzuk hartzea. Guztia onartzera ekartzen zaigu eta jakinaren gain gaude, estatuko gobernuak uda honetan atera behar duela legedi berri bat. Zirriborroa ja partekatu du eragileekin. Eta beraz, oinarritik gera daiteke balio gabe gaur aurkezte zaigun dokumentu hau. Bereziki, legedi horren helburu nabarmenetako bat delako 2024ko abenduak 31-erako epe luzaezina jasotzen duen oposizio konkurtso guztien beharra izango dela. Eta gutxi egiten ari gara epe ertain luzean. Batzordean aritu ginen, 2-3 legealdi eman ditzakeela. Eta ez legediak ezarriko digu epemuga, dataren epemuga. Egin genuen baitare, egin ditugu hainbat ekarpen batzordean, eta guretzat oinarrizkoa zen ekarpen bat, formakuntzaren hain zuzen. Dokumentuan aipatzen da trebakuntza. Aipatu egiten da, baina neurririk ez. Urteak badara matzago ere, Agotxanitz udaltaldean aipatuz, Hondarbiko udalangilegoak etengabeko formakuntza plan bat behar duela. Aipatuko da hemen, behar bada, ikastaroak egiteko aukera badagoela. Langile orok duela aukera. Baina ez dago plangintzarik eta plangintza ezinbestekoa da. Trebakuntza egitea nahi badugu eta langileak beraien funtzioak modu eguneratuan, iraunkorrean eta egokian egitea nahi badugu formakuntza planifikatu beharra daukagu. Eta Agotxanitz udaltaldeak proposatu zuen formakuntzarako plangintza bat. Xehetasunak ez, baizik plangintza bat. Ez zitzaigun batzordean bozkatzen utzi, ez dugu izan aukerarik ere orain jorratuko duguen puntu honen ondoren jorratzea, bozketa, orduan mozio bitartez, udalbatza honen amaierako puntuetako bat izango da, eta hor bozkatuko dugu. Jakin badakigulako, ezinbestean gaur ateratzen ez baldin bada, Hondarbiko udal gobernuak etorkizunean proposatuko duela formakuntza, plangintza baterako beste horrelako dokumentu bat. Beharrezkoa delako, bai Eudel, bai Jaurlaritza eta erakunde guztiek gomendatzen dutelako eta langilegoaren edo giza baliabideen udal lanketa egiteko ezinbesteko tresna delako. Ez dakigu gaur aterako den, bozkatuko da, baina jakin badakiguna da, beste behin ere gaurkoak Agotxanitzen lanean oinarri asko dituela kontutan hartuta, baina ez direnak hemen behar bezala jasotzen gure iritziz, formakuntzarena ere etorriko dela. Eta bukatzeko, aipatuko dut kontra bozkatuko dugula. Kontra bozkatuko dugu, izan ere, inflexio puntu bat eskatu dugulako. Udalangilegoaren gainbehera etengabea da, azken urteetan, eta inflexio puntu baten zai gaude. Ez dugu ondua jo. Ondua jotzen denean, gure jarrera berrazturtuko dugu. Eta guk ulertzen dugu ondua jotzea, Hondarbiko udala gai izatea, oposizio konkurtso bitartez, beharrezkoa duen langilegoa hornitzea. Karrerako funtzionarioak behar ditugu, eta guk jorratutako prozeduren bitartez. Besteen prozedurak, beste erakundeen prozedurak balioko dute nolabait txuritzeko gure gabezia.
baina gu behar dugu izan autonomo eta gu behar ditugu landu aspalditik hitz egiten ari garen oposizio konkurtso prozedurak. Hori gauzatzen ez den bitartean ez du ondua jo, eta beraz horregatik kontra bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko, Igor. Beste interbentziorik. Bai, Josu. Bueno, hasiera batean, eskertu egin dan lanatikan, nik uste dut, azken finean egiten dira lanak beti eskertzeko direla, eta kaso honetan, egia esan da, badago lan oso, nik uste dut txukuna, egokia egin da. Pero en cualquier caso, yo creo que analizando el documento, y la intervención va a ser en dos partes, ámbito personal de aplicación. Bueno, y respecto al tema de, pues habla de Guardia Municipal, se plantea el tema de la Secretaría, el tema de los servicios sociales, es decir, se analizará la creación, modificación, adecuación, en particular se valorará el tema del técnico de igualdad, se analizarán las necesidades de integrar en la estructura de la entidad técnica y medio ambiente, se analizará junto con los responsables de la brigada municipal las necesidades de aspecto de mejora, se analizará en particular la situación de los técnicos del turismo, y luego también dice que en particular se analizará la idoneidad e integridad de la estructura de la entidad de los trabajadores y que anualmente prestan sus servicios en el tema de los servicios, Euskaltegi, informática, fomento de carrera, y hay una parte que de alguna forma, está por aquí, que es el tema de los servicios de atención a la ciudadanía. Es decir, el caso de, respecto al tema de, en el cual se dice que se analizarán las revisiones pertinentes a la Secretaría de Servicios de Atención Ciudadana. En concreto, se analizarán la idoneidad de su estructura y las posibles modificaciones. Me acuerdo que nosotros, yo creo que fue en la medición de créditos, metimos una partida de un dinero, en el sentido de que entendíamos que era importante, sobre todo analizar, ante el tema de la pandemia, la situación que había, lo que era la brecha digital. Y hablamos de la brecha digital. Y es verdad que entonces se dijo que, está el tema de lo de abajo, estamos reestructurando y de alguna forma se recoge aquí, se analizará. Pero al final se votó en contra de la partida, porque no se aceptó la partida. Entonces, yo creo que es un poco el resumen de lo que es un poco el documento. Estamos de acuerdo, se analizará, se estudiará, se pensará, pero luego llega el momento de la verdad y las partidas pues no se votan o no se establecen. Y luego hay otra cuestión que también yo creo que hay que tener en consideración. Este documento, vuelvo a decir, que yo creo que todos los esfuerzos son importantes, pero bueno, estamos a puertas de una negociación, sobre todo el tema de los interinos, toda la situación estructural de la interinidad en los ayuntamientos. Estamos a las puertas de una negociación de los sindicatos con el Gobierno, que en un plazo de 2 o 3 años se quiere de alguna forma racionalizar todo lo que es el tema de los interinos. Se habla, en esa situación, lo que yo estoy observando, se habla, por ejemplo, de quitar lo que es la tasa de reposición. Se están hablando de cosas importantes, incluso de establecer cursillos o cursos, de alguna forma, o sacar licitaciones, reconociendo la validez e importancia a los tiempos que la gente que de alguna forma está de forma interina. Es decir, que estamos ante la sala de una situación diferente, en la cual seguramente pues este Gobierno parece que está con la idea de afrontar de una vez estos 300.000 o 400.000. Se dicen, pero yo creo que hay muchos más interinos en todos los ayuntamientos. Y una situación estructural preocupante que va a afectar a este ayuntamiento. Bueno, yo espero que este tema se haga, se salga adelante y al final podamos resolver. Entonces, nosotros, valoramos el esfuerzo que se hace por parte, en este momento, por todos los agentes que han participado, pero bueno, en todo caso, dadas las circunstancias y la situación,
tenemos que decir que, bueno, que nos vamos a abstener, porque es que no tenemos argumentos suficientes como para votar a favor. Ese es el tema. Es decir, ¿qué argumentos tenemos para votar a favor? Que es el trabajo que se va a hacer, que se deja de hacer, que no sé qué. No, eso no es un elemento. Si no hay nada en concreto, no podemos ir por ahí. En el cual, pues yo lo siento, pero nosotros nos vamos a abstener. Eskerrik asko Josu, bai Xabier. Eskerrik asko. Aurrenik eta behin egindako esfortzua estimatu egiten dugu, iruditzen zaigu agintaldi plana aurkeztu ondoren legealdi honetan indarrak bildu dituela tokiko gobernuak eta lan importantea dela iruditzen zaigu. Ez dugu errepikatuko aurretik hitz egin dutena, araudia aldatzen ari den, estatuko legea eta Josuk aipatutako gauza. Gatoz, gu bakarrik ideia beti defendatu izan duguna eta defendatuko duguna da gure bota abstentzioa izango da. Zergatik, pentsatzen dugulako genero ikuspegia ez dela behar beste aplikatzen. Dakizuen ez gu defendatzen dugu berdintasun saila eta berdintasun teknikaria beharrezkoa direla eta ikuspegi horretatik argiago planteatu beharko litzateke horren aldeko apostua. Gure ustez, hiri honetan udala da enplegu publikoaren erakunde importantenetakoa eta indartu egin behar da eta ikuspegi hori. Ikuste pandemia egoera nabarmen geratu dela ze garrantzia duen udala. Ez du ikusten digitalizazioa aroan behar besteko enfazia jartzen dela, guk gehiago eskatuko genuken. Aipatu izan da, eta naiz eta errepikatu izan dut ez du, aldi batekotasuna eta ez da onargarria, hor egin behar da, eta azkenik iruditzen zaigu enplegu berdeen alorrean zerbait gehiago egin beharko litzatekela. Horiek dira arrazoi nagusia gure botoa finkatzeko eta guk abstentzioa joko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, denei. Orduan egin den proposamenari buruzko bozketari ekingo diogu. Beraz, duen izen buru luzia ondo esaten asmatzen balin badut, giza baliabideen arrazionalizazio programaren hasierako fasea onartzearen alde, kontra, abstentzioak, hortaz, gehiengoz onartua, 9 boto alde, 4 kontra eta 4 abstentzio. Gai berarekin zerikusia du hurrengo gaiak, hain zuzen ere 11. Eta giza baliabideen arrazionalizazio programaren onarpen proposamenaren barrenen erretiro aurreratuari buruzko primak edo diru sariak. Orduan, txizun, Joan Mari lan horietan ari denez, bere emango jotitza azalpena egiteko eta gero beste guztiek hitz egin eta bozkatzearik ingo dugu. Eskerrik asko Txomin. Pertsonal departamentuan dauden datuan kontuan hartuta udal plantillerez bataz besteko adina 59 urtekoa da, eta gainera karrerako funtzionari hori soili dagokienez datu hori 54 urtere igotzen da. Bataz besteko adin hori ez da departamentu bakar batera mugatzen udal plantilla osoari eragiten baitio. Halaber, aurre ikusten denez, erretiro aurreratuen eta arrunten artean hurrengo 5 urtetan 11 erretiro egon daitezkela ondorioztatu da,
eta ezinbestekoa dela neurriak hartzera belaunaldi errelebo egokia egiteko. Ondorioz, neurri gehigarriak hartu behar dira belaunaldi aldaketa pixkanaka eta ahalik eta modu arrazionalenean leuntzeko eta aurreratzeko. Ohiko erretiro adinera hurbiltzen diren enplegatuen ezagutza transferentzia lortzeko eta aldi berean oinarriak ezartzeko erakundeak behar bezala funtzionatzeko behar dituen giza baliabidei begira. Hondarribiko udala jabetua da dagoeneko aurreko atalean aipatu deskribatu den bezala eta horrek plantillaren berrikuntza efizienteen duen eraginez komenigarritzat jotzen du erretiro aurreratua sustatzeko sistema bat ezartzea plantilla gaztetzea albidetuko duena interes publikoko helburutzat hartzen baita argudiatukoaren arabera. Helburu orokor honi kontuan hartuta giza baliabideen arrazionalizazio programa hau aurkezten da. Programa horren helburu espezifikoa enplegatu publikoen erretiro mailakatua egitea da eta horretarako laguntza neurri gisa honako hau emango da. Kalte ordaina edo diruzko konpentsazio borondatezko erretiro aurreratua hartzen duten enplegatu publikoek jasaten duten galera ekonomikoa arintzeko. Erretiro pentsioen murrizketaren ondorioz, arlo horretan indarrean dagoen araudiak une bakoitzean legez ezartzen dituen koefiziente murriztzaileak direla eta. Aplikazio eremua, baldintzak, zenbatekoak, kalkulo arauak eta zerga tratamentuak dokumentuan azaltzen dira ondo azalduta. Eta dokumentua langile batzordeko ordezkariekin adostuta dago. Beraz, dokumentu hau aurretikan banatu zen, 2 batzordetan landu da eta diktaminatu ere eta gaur udal batzara etortzen da. Eskerrik asko. Bai, atzartzeak, Igor. Bai, mila esker. Txizuneko hangia aipatu modura, aurreko puntuarekin lotura zuzena du. Orain jorratzen ari garen honek, eta lehen aipatu dugun bezala, langile gutxi ditugu, eta beraien kontratazio egoera kezkagarria da. Aldi baterakotasun tasa 160tik gorakoa izanik. Eta dokumentu honetan, aipatzen da gainera, estrukturazko langileak ditugunak udalean, oposizio konkurtso atera dutenak eta bertako langileak direnak, bataz beste 54 urteko adina dutela. Datozen 5 urteetan 11 erretiro hartuko dutela. Aurrikusten da, hau da lehen gutxi bagina, aurrera begirakoan, lehen esan dut, ondua ez dugula jo. Oposizio konkurtsoak egin behar ditugu. Udal plantilla, udal langilego propioz osatutakoa behar dugu. Eta ongi dago azterketak egitea eta hausnarketak egitea zer funtzio, zer bete behar dituzten. Noski hori egin behar da, ahalik eta eperik laburrenean. Kudeaketa aldetik kezkatzen gaitu. 5 urtetan 11 langile erretiro hartzen badute, ondo merezia dute langile hauek. Lan asko eta ekarpen handia egina dira herriari. Baina kudeaketa ikuspegi batetik galera handia ere eragingo digu. Eta planteatzen zaiguna da primak esartzea aurrez erretiratzeagatik. Hau da, 5 urtetan 11, agian datorren urtean edo 2 urtetan erretiratuko zaizkigu 11 langile hauek. Nola erantzungo diogu ditugun eskakizunei, herritarren zerbitzuei, baina lehen esan dut ere, erretiroa ondo merezia izango dute,
11 langile hauek urte luzetan aritu baitira herriari beraien ahalegin guztiak eskaintzen. Ta nola ez, belaunaldi aldaketa ere behar dugu. Gazte jende berria ere behar dugu udalean lanean, etorkizuneko beharrei erantzuteko. Baina langile hauek aldi baterako programen bitartez ez ditugu behar. Oposizio konkurtsoak egin behar ditugu. Modu egokian kontratatu behar ditugu. Aukera eman behar diegu langilei beraien lan bizitza ere Hondarribiko herriari eskaintzeko. Beraien ahalegina Hondarribiko herriari eskaintzeko. Eta guk kasu honetan lehen etxiko dugu hori. Bertakoak ditugun langileak merezi dute, hala kontsideratzen badute, erretiro hartzeko eta konpentsatuak izateko. Eta langile berriak ere behar ditugu, belaunaldi aldaketa bat behar dugu. Eta horregatik aldeko bozka emango dugu, baina espero dugu ordezkapen horiek ganoraz egitea eta lege-legera egitea, ez bitarteko edo aldi baterako programa bitartez edo horrelako saihesbideak erabiliz. Mila esker. Eskerrik asko Igor. Beste intervenziorik. Bai, Josu. Bueno, no sé, nik honei buruz askoz causa simplea. Yo creo que, a ver, lo que yo entiendo, más allá de que de alguna forma el ayuntamiento, pues las jubilaciones perjudican desde el punto de vista en cuanto a perjudican en el sentido de que se reduce plantilla, no se plantilla, pero bueno, yo creo que el problema está, ese no es el problema, el debate en este momento no es ese. El debate se centra fundamentalmente en los derechos de la gente, en los derechos de los trabajadores. Y si de alguna forma hay personal en este ayuntamiento que tiene posibilidad de jubilarse y se quiere jubilar, pues efectivamente tiene el derecho del mundo, y en el cual el ayuntamiento lo que hace es establecer unas primas de una vez para que las cosas se queden claras. El que de alguna forma después que se quede el personal como es decir, eso supone que la gente, pues que de alguna forma que luego no se cubran, pero eso es responsabilidad del propio ayuntamiento, del equipo de gobierno en este caso, de que no las cubran. Pero yo creo que nosotros, desde el punto de vista mío, en este caso el Grupo Socialista, entendemos de que esto es simplemente un acuerdo, además que va en línea con las actuaciones sindicales, con los acuerdos sindicales de todos los sindicatos en Udalhitz, incluso en toda la estructura, que de alguna forma lo que hacen es establecer y decir, bueno, poner blanco sobre negro y clarificar, decir, oiga, cuando tienes derecho a jubilarte, te jubilas y punto. Y no le veo otra cosa. No hay más, simplemente. Es lo que yo entiendo en este asunto, nada más. Nosotros vamos a votar a favor. Esker Josu, bai Xavier. Bai, guk antzeko parezia ikusten dugu langileen eskubidea ari garela eta ikuspegi sindikaletik onespena izaten du proposamen hau eta guk alde bozkatu dugu. Eskerrik asko. Bai, Josu, eskerrik asko. Estoy totalmente de acuerdo con lo que has dicho. En este punto concreto, cada uno lleva el debate a donde estime oportuno. Yo ahí no tengo nada que decir, pero la realidad es que el punto es salvaguardar los derechos de los trabajadores. Van cambiando las leyes y lo que antes se hacía sin este plan de racionalización, hoy en día es necesario tener aprobado un plan de racionalización para salvaguardar los derechos de los trabajadores. Eskerrik asko, Josu. Orduan, ondo iduritzen bali mazaizue, bozkatzeari ekingo diogu, eta giza baliabideen razionalizazio programaren onarpen proposamenean erretiro aurreratuari buruzko primen aldeko proposamenean alde, hau batez onartua. Eta 12. gai hartuko dugu, telelana ezartzeko eta arautzeko erregelamenduaren onarpen proposamena.
udala batzordetik segitzen dugu, eta gainera gai erlazionatuak, beraz, Omari, hitza. Eskerrik asko. Lehengo puntuari hartuta eta bukatu den bezala langilegoan eskubidea da, kasu hontan erreglamentu hau errege lege dekretoaren azken xedapenetatik ezarritako lege aginduan arabera, argi dago administrazio publikoen telelanaren eta osasun sistema nazionaleko giza baliabideen arloko premiazko neurriei buruzkoa COVID-19ak eragindako osasun krisiari aurre egiteko da gaur bozkatzera ekartzen den arautzeko erreglamentu hau. Hondarribiko udalak dagokion garapena egin behar du, horretarako legez ezarritako araudia aplikatzen dela bermatzeko eta erakundean telelanaren modalitateak behar bezala funtzionatzen duela bermatzeko. Aipatu den bezala erregle dekretuan egiten du enplegatu publikoeri erakundearen esparrutik kanpo zerbitzuak emateko aplikatu beharrezko oinarrizko araudia, hala arau horren lehenengo artikuluak aldatu egiten du lehendikan datorren errege dekretuan onartutako enplegatu publikoen oinarrizko legedia, eta orduan kasu hontan 57. bis artikulua telelana ezartzen du, eta hemen urrutiko zerbitzuak emateko modalitatea da telelana, non lanpostuaren eskumen edukia beti ere zerbitzuaren beharrek albidetzen badute. Administrazioaren bulegoetatik kanpo garatu alden informazioaren eta komunikazioaren teknologiak erabiliz. Kasu hontan, hemen xerapenetan agertzen da bai definizioa, oinarri printzipioak, eragin esparrua, 4. artikulua baldintzak, 5. telelana modalitatea eskuratzea, 6. baimena emateko lehentasunezko irizpideak, 7. artikulua antolaketa eta ganbergiratzea, 8. telelanaren ezaugarri orokorrak, 9. artikulua langileak aurrez aurreko modalitatea itzultzera, 10. ordutegia kontrolatzeko sistema, 11. datuen babesa eta konfidentzialtasuna eta informazioaren segurtasuna. Kasu hontan argi gelditzen da telelana zera dela, ulada langileek zerbitzu emateko gaitzen duten teknologiak erabiltzea Hondarribiko udalaren bulegoetatik kanpo. Dokumentua lehendikan ere jorratuta dago, baita ere langile komiteakin ere landuta dago, denak ezagutzen dezute aurreko batzordetan banatu delako, bakoitza gure iritzia dugu, beraz da dokumento bat, bai beharrezkoa dugula onartzea, legeak hala behartzen digulako eta adostasun minimo bat egongo delakoan gaude. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai, parte hartzeak, bai, Igor. Bai, mila esker. Gai interesgarri iruditzen zaineri telelanaren hau, formazioz, hala landu izan dudalako, eta, bueno, inaiko nuke irakurketa txiki bat, telelanaren kontzeptua komunikazioak erabiliz urrutitik lan egitea, Txisunek aipatu duen bezala, 70. hamarkadan ja sortu zen. Petroleoaren krisi batekin, hain zuzen. Garai hartan autoen joan etorriak saihestea zuen helburua, eta hartara energia aurreztea. Gaur egun ordea, enpresak antolatzeko modu berria da. Eta lana eta familia bizitza bateratzeko tresna eraginkorra izan daiteke. Beti ere modu egokian erabiltzen bada. 20. mende hasieran,
enpresen 13% besterik ez zuten telelana egiteko moduko gaitasun teknikorik. 2006an 150 ziren. Eta gaur egun ia enpresa guztiak dituzte baliabide teknikoak telelana modu egokian egiteko. Aldiz, pandemia hasi aurretik, Espainiar estatuan adibidez 8% besterik ez ziren urrutitik lan egiten zuten langileak. Europako iparraldeko eta Amerikako herrialdeekin, estatu batuekin bereziki alderatuta 25% ziren garai hortan. Telelangileek menderatu egin behar dute bere lana. Disiplina jarri behar diote bere buruari eta informatikari eta komunikazioari buruzko oinarrizko ezagutzak eduki behar dituzte. Gainera, beste gaitasun batzuk ere behar ditu. Norberaren buruan motibatzeko gai izatea, egokitzeko eta antolatzeko gaitasuna ere behar da, norberarekiko konfidantza barkatu, ekimena eta bar. Beraz, telelanak langileagoarentzat abantaiak eskaintzen dituen bezala arriskuak ere badaude. Abantaien arloan, aipatu nahiko genituzke, lanera joan etorrean galtzen diren orduak eta jasan daitezkeen istripuen aurrean arriskua murrizten dela, mugikortasun arazoak dituzten langileentzat ere laneratzea errazten du. Herrialde aurreratuetan adibide eman da langilegoaren motivazioa eta errendimendua ere handitzen dutela. Hori abantaia bezala, baina desabantaiak ere aipatu nahiko genituzke. Eta desabantaien artean, teknologia berriek langilearen disponibilitatea egunean 24 ordukoa izatera ahalbidetzen du. Arrisku psikosozialak eragin ditzake, adibidez lana usteko zailtasunak. Etxetik ateratzeko aukerak murriztu ditzake ere, eta familia eta lanarekiko lotura banatzea zaila egin daiteke kasu batzuetan. Kontziliaziorako laguntza behar lukeen elementuak kontrako efektua erakartzea. Beraz, ezinbestean deskonexio digitala egikaritzeko baldintzak ezinbesteko erraminta bilakatzen dira. Ezinbestekoa da, telelana jorratzerako garaian, lan osasunaren ikuspegitik, edo zer esanik ez, generoaren rolen ikuspegi batetik gaia jorratzea. Gaur hemen, daukagun dokumentuak gabezi ugari ditu, gure iritziz. Arago honetan zehazten da zer ulertzen den telelanaz, urritiko lantzat edo telelantzat jotzeko gutxienez, jardunaldiaren 130 izan behar da etxetik egiten dena 3 hilabeteko erreferentziazko epealdi batean. Hori adibidez ez da jasotzen. Borondatezkoa izan behar du. Garrantzitsua da eta uste dugu hori ongi jasoa dagola. Errebertsioa edo atzera itzulgarria izan behar da. Hori ere uste dugu ongi jasotzen dela. Telelanerako akordio individualak egin behar dira. Eta hori adibidez uste dugu ez dela jasotzen. Gastuen ordainketa. Uste dugu gaizki jasotzen dela. Ez dela jasotzen edo. Uste dugu gaizki jasotzen dela. Enpresak bermatu behar ditu lanerako berrezkoak diren baliabide guztiak. Naiz eta ez den zehazten nahitaiz baliabide horiek enpresarenak izan behar diren, arau honetan proposatzen zaiguna da langilea egitea baliabide horien erantzukizun edo arduradun eta ahal dela udalak lagunduko duela. Ez dugu uste hori egokia denik. Lan arriskuen prebentzioa aipatu nahiko genuke. Udaletxeak kontutan hartu behar du telelanak dakartzan arriskuak. Arrisku psikosozialak, ergonomikoak, antolakuntzazkoa. Arriskuen ebaluazioa egiteko neurriak ezarri behar dira araudian, eta laneko osasun eta segurtasun prebentzio sisteman ere.
ez dugu topatu. Deskonexio digitala aipatu dut lehen. Tresna eraginkorra izateko ezinbestean deskonexio digitala ongi jaso behar da. Hemen aipatzen da deskonexio digitala, baina gero ez da ongi jasotzen. Ez da ongi jasotzen izan ere aipatzen da udaletxerako sarbide telematikoa asteko 24 orduetan eta 7 egunetan egongo da erabilgarri. Telelana egin ahal izateko. Aurrez aurreko ez den lana egiten duen pertsonaren interes pertsonalei hobekien egokitzen zaien ordutegian. Hori da aipatzen duena arauak. Eta parrafo hori inolaz ere ez da bateragarria telelanerako irizpideekin. Deskonexiorako klausulak ezinbestean adierazi behar dira. Hemen aipatzen du VPN edo sare pribatu virtuala, hori mugatu egin behar dugu. Langileen lan ordutegiaren arabera mugatu egin behar dugu. Hori guk udalak bultzatu behar duen zerbait da. Izan ere hori ezin dugu utzi langilearen eskutan. Langileak tresna teknologikoen erabilerari buruz sentsibilizatzeko eta prestatzeko ekintzak neke teknologikoaren arriskua saihesteko atentzioa berezia ezarriz emakumeen kasuan garatu behar dugu ere. Uste dugu ez dituela betetzen gutxienekoak. Bereziki ez delako bermatzen langileak ez dituenik asteburuetako lan orduak egingo, ez dituenik gaueko lan orduak egingo, eta aditzera ematen da egin beharko lukeela, baina aukera ematen zaio egun osoz lanean jarduteko. Akats bada gure iritziz eta udaletxeko sarbide virtual hori mugatzen ez den bitartean, ez dugu ontzat emango planteatzen den telelanarekiko araudia, uste dugulako telelanaren kontrakoa dela. Mila esker. Eskerrik asko Igor, beste interbentziorik, bai, duzu. Bueno, nik, bueno, lo que me llega a la mente es un poco, si hacemos un poco el análisis de la historia, histórico, pues si de alguna forma en un momento determinado la gran revolución industrial trajo pues las grandes acumulaciones de personas, de empresas, evidentemente vamos pues a otros modelos diferentes de producción y en el cual pues el teletrabajo es un modelo que, bueno, después de la pandemia, antes también, pero después de la pandemia se está introduciendo en el sistema productivo. Es un sistema productivo que desde el punto de vista social tiene sus ventajas, pero tiene sus grandes inconvenientes por el tema de los aislamientos. Y sociológicamente, pues evidentemente tiene pues unas lecturas que realizarse. Pero en cualquier caso, dejando un poco la filosofía y la revolución industrial y la próxima revolución tecnológica que estamos en este momento en mano, nosotros, desde nuestro punto de vista, entendemos, nosotros cuando hicimos el tema, cuando de alguna forma se nos planteó en la comisión, nosotros pusimos 3 objetivos. Uno era que fuera voluntario, 2, que de alguna forma hubiera acuerdo de los trabajadores y 3, que hubiera desarrollo legislativo. Bueno, yo creo que esa propuesta se ha recogido en estas cuestiones y en el tema de la voluntariedad efectivamente es voluntario. Bien. En el tema de los acuerdos hay un acuerdo del comité de empresa que de alguna forma respalda. Es verdad, bueno, que de alguna forma puede haber lagunas seguramente en este tema del teletrabajo. Yo quizás he hecho en falta que en el acta de reunión de la mesa con los sindicatos no se hubiera recogido la comisión de seguimiento. Normalmente cuando se hay un acuerdo, siempre al final dice, hay una comisión de seguimiento para de alguna forma de reformular todas las cuestiones que de alguna forma aparezcan nuevamente para seguir de alguna forma. Y yo creo que aquí en el Pleno ha aparecido una serie de lagunas en esta cuestión. He hecho en falta en el acuerdo del tema de seguimiento. Pero yo creo que
bueno, voy a hacer una especie de paréntesis y voy a poner en valor el acuerdo de los sindicatos en este caso, con el equipo de gobierno y con los agentes que han estado trabajando. Y pongo en valor porque yo creo que, bueno, es una cuestión en el sentido de que al final es un acto de responsabilidad. Y es un acto de responsabilidad de las partes, de unos y de otros. Y yo creo que es importante en el mundo sindical y en el mundo de los trabajadores que sí tengamos ese acto de responsabilidad. Y yo creo que eso sí hay que poner en valor esta acta que se desarrolla y creo que tiene su valor importante. Sobre todo, es decir, yo puedo estar de acuerdo en algunas cosas no estoy de acuerdo porque ya me he abstenido en algunos temas que aparecen aquí, en otros vamos a votar a favor y en algún otro seguramente nos vamos a abstener. Pero en cualquier cosa quiero poner el valor. Y además, máxime cuando de alguna forma, para mí, yo que vengo del mundo sindical, para mí es importante que, bueno, pues que los trabajadores de alguna forma plasmen, o sea, los sindicatos plasmen los acuerdos y que al final respondamos todos, se respondan de lo que se firma. Y yo creo que esa es la cuestión. Y máxime cuando hoy es precisamente el día en el que de alguna forma cayó una de las coordinadoras más importantes. Hoy es el día en el que cayó la coordinadora de comisiones obreras, que luego tuvo el proceso en 2001. El mundo sindical para mí es importante y creo que de alguna forma estos valores que representa el mundo sindical, que se plasman en este documento, a mí me parece que tienen valor. Y nosotros, desde luego, en el tema del teletrabajo, es verdad que si desde el punto de vista histórico tiene lo que he argumentado, la parte sociológica, que tiene sus lagunas, que seguramente aparecerán cosas, porque no es un tema tan fácil de llevar. Pero en cualquier caso, bueno, simplemente decir que en el tema práctico y con el acuerdo de los sindicatos, nosotros vamos a votar a favor. Y esker, Josu, Xavier. Bueno, Marcelino Camacho gogoan, gu beste ikuspegi bat, ni udal batzanetan ez da gizien bat denbora ematen ari gara, baina hemen borrokan ari naiz UEPN-erekin bota egiten hau, sartzen naiz, sareak ez du ondo funtzionatzen, amorratuta nago. Langilea izango banitz, ez dakit zeinek ebaluatuko zuken nire errendimendua baldintza hauetan. Gu ez gatoz bat, UBP dagoen ikuspegiarekin telelana, batzordean eztabaidatu genuen, momentu jakin batean uste Anderrek esan zuela, langileen eskubidea dela, bestetik zehaztu egiten da lanaren antolakuntzaren planteamentua dela, aipatu egiten da konziliaziorako lanabeza dela, eta mugimendu feministaren sektore batzuetan batez ere pandemian agertu izan da, telelana batez ere emakumeen kontrako planteamentua izan dela. Argitu behar da. Ezin liteke planteatu konziliazio lanabeza bezala horretarako, eta Josuk aipatu egiten du, langilearen eskubideen konziliazioa arautu egiten da, langileen eskubideen artean, eta ezin izan daiteken teknologia baten menpeko zerbait izan. Gu sustatzearen aldekoa izaten gara, langileen ordutegien malgutasuna, iruditzen zaigu ez dela mugari jarri behar, VPN-ren kasuan hau da, etendura digitala langilearen eskubidea da, baina ez da arduratua da paternalismoa iruditzen zaigu, esatea, bueno, ordu honetatik ordu honetara lan egin behar duz, eta horretarako baliabidea dauzkazu. Beste planteamentu bat egitearen aldekoa gara gu, ikusten dugu puntu horiek landu eta jorratu behar direla, aipatu izan dira hemen gastuak, bai softwaren aldetik, hardwaren aldetik, eta batez ere razionalizazioan, bai lana eta plantillaren razionalizazioa, neurtu egin behar da oso ondo, noraino iritsi daitekeen lanpostu desberdinen arabera telelanaren edadura. Hau da, galdera moduan planteatzen dute, egon daiteken lanpostu batzu soilik telelanan bitartez egin daitezken. Galdera hori badago, edo telelana zer dan. Momentu jakin batean plantea daiteken langile batek eskatzen duelako, nik uste bestelako planteamentu bat izan behar dela. Gabezia ditu gure ikuspegitik, saiatu izan naiz
adibidea jartzen eta askozaz gehiago indartu behar dira teknologia hauen erabilera, bai langileen artean, bai hautetxien artean, baita herritarren artean. Horrexegatik guk pentsatzen dugu, askozaz gehiago garatu behar denez, kontrako botorik emango diogu proposamen honi. Eskerrik asko. Bai, esker, Xabier, ez dakit erantzunen bat. Bai, Xabier, atzetik hasiko naiz, bai, langileen eskubidea da, legiak ere esaten du, arautu behar dugun erreglamentu bat dela. Josuk dion bezala ere bai, Josu, tú dices que es voluntario un acuerdo del comité y contar con medios. En relación al seguimiento, claro que habrá seguimiento. Esto lo hemos hablado, hoy está saliendo, pero en las comisiones también. Esto es algo nuevo. Xabierrek esan duen bezala zerbait berria da eta hobetu beharko da, eta hori horrela da. Eta onartzean eta indarrean dagoela arautzen dugunean eta gabeziak ikusten ditugunean, noski hitzingo dela batzordetan, eta dokumentu hau aldatu beharko dugula, bai edo bai, ziur nago, eta ziur gaude denak. Abotzan hitz, kasu hontan, beste kasu askotan bezala, beti eskatuta azaltzen da, gai bat jorratzen dugunean, eta irtenbide bat proposatzen dugunean, ohituta gaude dena gaizki egiten dela entzutera, EAJak aurkeztutako dokumentu guztiak gabezia dituzte, beti gabezia asko, guri iruditzen zaigu, abotzan hitz asetuko duen iturririk ez dago Hondarbian munduan ere ez dut uste, eta kasu honetan guk beti bezala lanean jarraituko dugu gore herri hobetzeko, egunero eta etengabe lanean jarraituko dugu, eta berriz ere diot, guk gure Hondarribia hobetzeko asmoz lanean jarraituko dugu. Eskerrik asko. Eta interbentziorik egin? Bai? Bai, azken honi erantzunez, noski, aipatu batzordeetan ekarpenak egiten saiatu izan garela eta mugan nuntzegoen ere argi adierazi genuela. Aitortuko dut gainera, eta batzordean esan bezala, telelanarekiko hasierako aldeko jarrera bagenuen, eta irakurri ala eta galdetu ala hainbat eta arazo gehiago piztu dira. Nola esan daiteke langilearen lan ordutegia goizeko 7:00 arratsaldeko 6:00 egin beharrekoa dela, hau da paternalismoa lehen aipatu dena, ez? Eta ordutegi horren barruan nahita ez, 9 laurden gutxitatik, ordubiak eta laurdenetara lanean izan behar dela, eta gero malgutasuna gainerako ordutegian 7 ordu eta 21 minutu egin arte. 7:00 6:00 aurrerako lan ordutegiak astelenetik ostiralera artekoak, barkatu, ordutegi horiek bakarrik konputatuko direla esaten du. Telelanekoak ere, hau da, malgutasun horren barruan edo ordu horretatik kanpo egin daitezken lanak, ez dira lan bezala konputatzen ere. Konputazioan dago arazoa, eta ez bali madire lan bezala konputatuko, mugatu egin behar dira. Deskonexio digitala mugak sartzean datza. Langilearena da ardura? Ardura dutxuak dire langileak, asko bai, eta jakin badakigu egiten dituztela lanak beraien lan ordutegitik kanpo, baina ez konputatuak izatea, hori ezin da onartu. Eta are gehiago esango dut, gaur onartzen dugu araudi hau, baina araudi hau
jorratzeko ezarri behar ditugu konputazio neurriak adibidez. Bertan lan egiteko badaukagu sistema bat, baina oraindik gaur deguna onartzera goazena ez daukaguna etxetik lan egiteko konputatuko duen sistemarik. Eta telelanean badabiltza langileak, eta ez ditugu konputatzen beraien etxetik egiten dituzten lan orduak. Badaude egoera bereziak, lan ordutegi bereziak dituztenak, baina orokortasunean aipatu ditudan ordutegietatik kanpo lan egitea mesedez eskatu behar dugu ez egiteko. Langilearen errendimendu ona deskantsuan ere badatza. Deskonexioa aipatzen da gako bezala, eta jasotzen du deskonexioa gako bezala, baina gero usten diogu bazpada sarbidea asteko 7 egunetan 24 orduz. Hori ez da deskonexioa. Gu gera erakunde publikoa, gu gera araudi egiten duguna, eta guk ezarri behar ditugu muga batzuk ez ditzaten gainditu neurriak. Zin duguna esan gainera da, neurri guztiak zabalik dituzu, eta ardura zurea da, langile anderea edo langile jauna. Ez da bidezkoa, eta aipatzen dugunean, eta aintzat hartzen ez denean noski, ez dago iturririk asetuko gaituena. Noski ez dela egongo iturririk asetuko gaituena. Zeren aukera ematen badiogu, langilei lanean egoteko, eta beraien lan ordutegiak ez konputatzeko, langileen eskubideetaz ari gara. Eta lehen aipatu da langileen eskubideak. Eta guk errespetatuko ditugu langileen eskubideak lanerako eta atsedenerako. Mila esker. Eskerrik asko, orduan bozketari ekingo diogu. Eta beraz, telelana ezartzeko eta arautzeko erreglamendua onartzeko proposamenaren alde. Kontra. Gehiengoz onartua. 11 boto alde, 6 kontra. 13. gaia dugu, 2021eko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendaren aldaketa. Haure udala batzorrean. Eskerrik asko. Bateko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda udal batzarako banatutako dokumentazioan bat, alde batetikan aldaketak proposatzen direnak, jakin badakizute urtetan, beti hala dio, urtian behin egokitzen genuna plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda, urte bukaieran aurrekontuak onartzeko orduan, eta ja denbora batetik onera egokitzapenak eta aldaketa maiztasunez egiten ditugu, eta kasu hontan ere horrela ekartzen da. Alde batetikan konturatu gera dokumentazioan hemen argi dago batzordean aipatu bezala, bai, alde batetikan gaur proposatzen den aldaketa bozketara ekartzen dena da administrazio orokorreko eskala, azpi eskala teknikoa, goi mailako teknikari, administrazio orokorreko teknikaria lanpostua bitarteko funtzionarioz betea dagona hori egokitzea errepeten, ondo jartzia dagon bezala, kasu hontan horrela dagota, eta baita ere bigarrenik administrazio bereziko eskala, zerbitzu berezien azpi eskala udaltzaingoa eta bere laguntzaileak 3 agente plaza sortzea. 2021eko maiatzaren 6ko udalbatzan sortutako lanpostuen hizkuntza eskakizuna eta derrigortasuna data aldatzea, hizkuntza eskakizuna 3. Derrigortasun data 2021eko maiatzaren 6koa, bigarrenik berariazko osagarrien zenbateko egokitzea 2021eko ordainsari igoerari dagokionez, 3. agente eta agente lehena lanpostuen titulazio aldatzea batxiller, tekniko edo baliokidea, eta 4. 201 titulazio kodea aldatzea, teknikoki hau da batxiller, teknikoa edo
baliokidea. Hau da, proposatzen diren aldaketak, batzuek konturatu dira akats teknikoren bat zagola, eta beste aldetikan ekartzen dena da, aipatu bezala, udaltzaingoan plantilla aukera badago 3 plaza gehitzea eta sortzea, eta hori da proposatzen dena. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, hitza hartzeak. Bai. Beno, hemen proposatzen diren gaien artean, badaude batzuk, hizkuntza eskakizunei dagozkienak bereziki, begionez ikusten ditugunak, baina aldiz proposatzen dena da udaltzaingoko 3 plaza sortzea, eta ez dugu oso ongi ulertzen 3 plaza horien sortzea. Ez da ez dugula oso ongi ulertzen dugu Eusko Jaurlaritzak burutzen ari den kontratazio prozedura horren barne kokatzen direla, eta 3 plaza gehiago kontratatu ahal izango direla Eusko Jaurlaritzak egiten duen oposaketa konkurtso partekatu horren bitartez. Aldiz, galduko ditugu beste 3 plaza. Erdin mailako teknikari batena, administrari batena eta ofizial elektrikari batena. 2018ko lan eskaintza publikoko plazak lirateke, publikatutak zeudenak, eta ez dugunez guk kontratazio horiek aurrera eraman, udaltzaingo bihurtuko ditugu. Udaltzaingo bihurtuko ditugu, Jaurlaritzak kontratazio prozedura daramalako aurrera. Eta ez gera kontra azalduko, sikera etorriko diren langile berriak karrerako funtzionariak izango direlako, eta hori da lehen etzten ditugun gauzetako bat, baina ez dugu begi honez ikusten ere, erdi mailako teknikari baten galera, administrari baten galera eta ofizial elektrikari baten galera. Bide batez esango dut, horiek aldi baterako kontratuz lanean jarduten duten jendeak betetzen dituzten postuak direla, eta beraz, gauza batzuk begiko ditugun bezala beste batzuk ez, abstentzio da joko du. Eskerrik asko, beste interbentziorik? Bai, oso? Bueno, por nuestra parte, pues un poco más de lo mismo, ¿no? Así como, por ejemplo, tomamos, es decir, que de alguna forma entendíamos que la valoración que hacía el comité de las cuestiones que hemos comentado, en este paquete, que es el cuarto paquete, pues nosotros no estamos por la labor de apoyar esta propuesta. No estamos por la labor de apoyar esta propuesta porque al final estamos, como se dice vulgarmente, pues quitando y vestiendo santos en otro sitio. Es decir, estamos quitando por un lado estructura del propio ayuntamiento y la estamos incorporando en la estructura de esa parte en otro lugar, pero que en todo caso, pues al final, pues la propia estructura del personal, pues si en el curso determinado sufre lo que es los servicios en concreto. Yo creo que es verdad que, se argumenta de que si no que al tercer año se elimina, automáticamente eso se puede eliminar y se absorbe pues por la política que en este momento se está marcando, en su momento se marcó, pero no es argumento suficiente, en el cual estamos trabajando a corto plazo, es más de lo mismo. No podemos estar de acuerdo con esa política de personal, de estructura. Nosotros somos partidarios de aquellas cuestiones, que aquellas plazas o estructuras que ya están montadas se saquen al concurso, se pronuncien, se hagan lo que haya que hacer. Es verdad que dices, no, pero es que eso al
al final se pierde, pero en fin, es que o sea, ese tipo de filosofía de cortoplacista que llevamos ya muchísimo tiempo, pues hombre, en algún momento determinado, pues es verdad que bueno, espero que ahora, si hay acuerdo con los sindicatos a nivel en la mesa estatal, podamos resolver algunas cuestiones, pero bueno, con la filosofía que se está marcando en este punto, no estamos de acuerdo, con lo cual nos vamos a abstener. Mila esker, Josu, Xabier. Gu berriz kontra bozkatuko dugu, aipatu diren arrazoiek ez gain, guk eskatzen dugu berdintasun plana ja urtebete indarrean onartu zela, indarrean dagoela. Uste premiazkoa dela berdintasun teknikaria izatea, hori bat, arrazoi bat, eta bestea da eskatzen genuen eta eskatzen dugu langileen mailen harmonizazio, gizarte zerbitzuetan eta bulego teknikoetan dauden diferentziak harmonizatzeko eskatzen dugu. Horrezegatik gure botoa izango da aurkakoa. Eskerrik asko. Mila esker. Orduan, bozketari ekingo diogu. 2021ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzearen alde. Kontra. Abstentzioak. Beraz, gehiengoz onartua, 9 boto alde, 2 kontra eta 6 abstentzio. Udalerria batzordea izango da, udalerria batzordetik datozkigu urrengo 4 gaiak, eta alde horretatik lehenengoak oso izenburu luzea du, baina uste dut azalpen erresa ere badula. OHL Servicios Ingesan S.A.k. Hondarribiko hiri eremuko eta landa eremuko lore zaintza kontserbatzeko eta mantentzeko lanak esleitzeko kontratuaren lizitazioan aurkeztutako proposamena baztertzea. Eta gai hau lehen beste lizitazio kontuak ere aipatu direnez, udalaren eskumenekoa, udalbatzaren eskumeneko dena da. Udalbatzaren eskumenekoa denez, udalbatzan landu behar da, eta orduan eskatuko diot txalori azaltzea zer den proposatzen dena. Gero interbentzioak eta bozketa. Bai, hartzaldeon denekri. Batzorrean aipatu zen moduan, prozedura hutsa da. Egon da oferta ekonomikoan ireki den sobrean egon da txiki bat, eta ezin dena da honekin jarraitu. 2 enpresa aurkeztu ziren hor zaintza pligontara, Elai enpresa eta OHL, eta OHL izan zuen 2 akatz batez ere presio gehigarriak jarri pasa zen, eta orduan udalbatzak izan behar du eskumena ez onartzeko eta honeaino ekarri. Ni ustez batzorrean argi eta garbi Jokinek aipatu zuen moduan eta azalpen guztiek eman zituen. Norbaitek behar badu azalpen berri esatea, irakurriko ditut denak. Asko, ez da egiten interbentziorik, bai. Ez, soilik aipatu lehen ere esan dut kontratazio mailan ez dugula egoteko aukerarik izaten, espedientea berare ez dugula ikusi, eta gure aldeko bozka oinarritzen dela teknikariak eginiko txostenean eta emaniko azalpenean. Soilik gure oinarria hori delako eta ez dugulako beste inolako irizpiderik besterik egiteko. Eskerrik asko, beste interbentziorik. Ez? Bozkatzarik ingo diogu, aipatutako enpresa lorezaintza kontratuaren lizitazioan aurkeztutako proposamena baztertzearen alde. Aho batez, onartua. 15. gaia, Hondarribiko udalerrian hiri autobus zerbitzua abian jartzeko espediente hasteko proposamena,
eta Kalixari emango diot hitza. Bai, eskerrik asko. Azken urteotan, gobernu taldea aurrera pausoak ematen ari da mugikortasunaren inguruan. Mugikortasun mailaren dinamizazioarekin, proiektuan lantzen, Talai-Alai, Portua, Vitoriano Juaristi, mugikortasun araudiaren inguruan, sensibilizazio kanpainak, Hondarribia mugitzen ari da, Hondarribian bizikletaz, Hondarribian 30 kilometro orduko hiria, zuzeneko ekintzak eta kasu honetan hiri-minibusaren zerbitzua aktibatzeko prozesuari buruz ere. 2021ko ekainaren 17an, ospatu genuen udalerria batzordean, minibus zerbitzua ezartzeko zerbitzua municipalizatzeko espedientearen hasiera onartu genuen. Gogorazi nahi dut, 50.000 biztanle baino gutxiago dituzten udalerrietan espediente hau egin behar dela zerbitzua eskaintzeko. Interventziotara pasatu aurretik, adierazi nahi dut, azken batzordean, ez zela behar bezala lan egin espedienteari jarraipena egingo dion batzordearen osaeraz, beraz, gobernu taldearen proposamena da hurrengo udalerri batzordean erabakitzea zein izango diren politikoen artean parte hartuko duten pertsonak. Beraz, gaur espedientearen hasiera ematera bozkatzera ekartzen dugu, eta batzordearen pertsonak hurrengo udalerri batzordean onartuko ditugu. Eskerrik asko. Bai, hitza hartu nahi da. Bai, hain gauza sinplea, hainbeste urtean zai. Gogoratu nahi dut, udalerriko hiri autobus zerbitzuaz 11 lan egina ditugula ja, eredua, ibilbidea, proposamena aurkeztuta zeuden, eta zerbitzua udalarena egiteko urratsa falta. 2 urte luze izango da ja, eta hau, Bostorriko txostena, 2 urte luze, guztion adostasuna dugula iritzita, edo behintzat 2019tik lanean jardun ginen, eta lan asko egin zen eredua, ibilbidea eta guztia ontzat emateko, eta 2 urte beranduago Bostorriko txostenarekin espero dugu aurrera egitea. Begi honez ikusten dugu, eta soilik eskaera eta eskertzen da Kalixak aipatutakoa, planteatu nahi genuen eskaera zen sortu beharreko batzorde horretan gutxienez udal talde bakoitzeko ordezkari batek presentzia edukitzeko aukera izatea, eta datorren udalerri batzordean jorratu behar bada, espero dugu hildo horretatik bertatik joatea. Beraz, aldeko bozka emango diogu konfiantza horrekin. Eskerrik asko Igor, beste interbentziorik. Bai, Noemi. Sí, nosotros también vamos a votar a favor y estamos, pues, a pesar de la tardanza, satisfechos con los pasos que se van dando para que se consolide y se lleve a cabo este proyecto de autobús urbano. Me comentaba yo el otro día que ya en 2007 habían pedido, entre otras cosas, la puesta en marcha de este servicio y, bueno, pues esperamos que cuando se concrete que sea un éxito porque sirva y beneficie a muchos ciudadanos, especialmente los que se van más beneficiados con los transportes públicos, como son los colectivos tradicionalmente más vulnerables, ¿no? Las rentas más bajas, la gente mayor, los estudiantes y la población desocupada. Y bueno, también es posible que este servicio de autobús sea un elemento más para intentar tomarle el pulso a la ciudad y también para hacer más ciudad. Gracias, Noemi. Xavier. Gu bakarrik esateko aldeko eta okerrez banaiz hemen gai honetan lan handiena egin duena izan da Josua eta ez momentua haute den izena proposatzeko hiri auto Josua deitzeko baina, bueno, more aparte utzita gure aldeko botoa esateko besterik ez, eskerrik asko.
Orduan, ondo iruditzen balen baizue, bozketari ekingo diogu, eta aipatu den bezala, Hondarribiko udalerrian hiri autobus zerbitzu abian jartzeko espedientea hasitzeko proposamenaren alde. Hortaz, hau batez onartua. 16. gaia dugu hurrengoa, Behemendi Hondarribiko udalaren bitarteko propio izendatzeko proposamena, eta kasu honetan berriz ere Kalixari eskatuko diot azalpena egitea, gero interbentzioak eta bozketa. Oso ondo. Behemendi landa garapenerako elkarte bat da. Hondarribiko udalarentzat azkeneko urtetan landa lurrako eremuan lanak egiten dizkio. Udala eta Behemendi elkarrekin lana egiten dugu. Lan batzuen zerrenda aipatuko dut. Bide eta bazterren garbiketak landa eremuan, noski, Listorbeltzaren lanak eta Gipuzkoako Aldundiaren protokoloa burutzea, Nekagip plataformaren bidez. Landare inbaditzaileen inguruko ekintzak, lehenengo sektorearen inguruko lanak, azoka indartu, bultzatu eta dinamizatzeko ekimenak landu udalarekin batera. Agroaldearen inguruan laguntza eta azpiegiturak eskaini udalari ere. Arma plazaren bidez, tren berdearen zerbitzua, hitzarmen bitartez eskaintzea gure herritarrei eta bisitariei ere. Azkeneko normatiba aginduta eta Donosti, Oarso eta Bidasoa aldeko beste udaletxe guztiak egin behar dute moduan, Behemendi elkartearen figura juridikoa aldatu beharra dago. Hori dela eta, 2021ko ekainaren 17an, udalerria batzordean onartu genuen gaurko osoko bilkurara ekartzea onartzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Kalixa, hitzartu nahi da, bai Igor. Mila esker, balioan jartzen dugu lehen sektoreko dinamizazioa dinamizazioa egitea aberatsa dela. Ez dugu maiz udalean ekimen askorik izaten lehen sektorearen dinamizaziorako eta hau da erraminta bat. Gustatuko litzaiguke aktan jasotzea batzordearen aurretik behintzat ez genuela nahikoa zen informazio horik jaso. Batzordetik, aurreko astean izan genuen batzordetik, gaur arte bidalitako dokumentazioa izugarri handitu da. Etzaigu adierazi emango den egoera berri honetan zein izango den gure parte hartzea. Behemendi udalaren bitarteko propio izateak ze suposatzen du. Udalaren bitarteko dela eta beraz zein da guk egin beharreko kontrola eta parte hartze eremua. Ez dakigu, ez dago zehaztuta, ez dakigu nola parte hartuko dugun, gurea den bitarteko horretan publikotasunetik egin beharreko proposamen eta kontrolaren barruan ez daukagu informazio hori. Ezin dugu kontra esaldu, dute zaigulako lehen aipatu dan bezala, lehen sektoreko dinamizaziorako eta tresna eraginkorra izan daitekeela, baina ez daukagu informazio nahikorik. Gustatuko litzaiguke jakitea eta adieraztea hemen zeintzuk izango diren behemendik egingo dituen lanen dinamikaren ezagutzak udalaren barruan, ia udal batzordeetan jorratuko dugun, ia udalkideok behemendiren, ez dakit, administrazio kontseiluan edo izateko aukera izango dugun, nondik jasoko dugun informazio iturri guzti hori, edo orain arte bezala, iaia ezagutu ere egiten ez den dinamika bat izango dugun behemendik egiten duen lana. Hori zehaztea eskertuko genuke, hemen udalbatzan herritarrek ere ezagutu dezaten, edo bestela dagokion batzordean, edo bakarkako elkarrizketetan. Baina uste dugu ezinbestean udal bitarteko propioa izendatu behar dugun hein horretan, udalaren betebeharrak, zinegotzion betebeharrak eta eskubideak ere noski
aintzat eduki behar ditugula eta jorratu behar ditugula. Ondo, ez dakit beste interbentziorik, egin ez? Ez dakit erantzunik egindako galderei. Udala bemendiren parte bat da. Saiatu naiz esaten beste udaletxek ere bai figura juridiko hori aldatu behar dutela. Donosti aldetik ona gaude zenbait udalerri bemendi elkartearen barruan. Guk urtero aurrekontutan azaltzen den bezala transferentzia batzuen bidez egiten dire zenbait lana. Eta hartu emana zuzena dakagu kasu hontan, historikoki nekazaritza arloko zinegotziak bide zuzena edo harremana zuzena dauka bemendi elkartearekin. Ikusten dudanez, iguala proposa izango litzateke, bemendi elkartearekin hitz egin, eta bilera monografiko bat egitea beraiekin bertan, udaletxean, azkenian Hondarribiko udala parte da, eta elkarrekin lan egiten dugu, eta sortzen diren kezkak, zalantzak, aportazioak, bertan egiteko. Gain dela urte batzuk, 6 urte, berdina egin genuen, bino batzuk hemen zineten eta beste batzuk ez. Orduan konpromiso hartzen dut, bemendirekin batera bilera bat adosteko eta informazio gehiago jasotzeko. Eskerrik asko. Orduan, bozketari ekingo diogu, eta hortaz, bemendi Hondarribiko udalaren bitarteko propio izendatzeko proposamenaren alde, kontra, abstentzioak, beraz, 13 botu alde, eta 4 abstentzio, gehiengoz onartua. 17. gaia dugu, egitartzea edo asfaltatze kanpainaren proiektua onartzeko proposamena, eta beste gaietan egin dugun bezala, azalpena egingo dugu lehenik, proiektu hori onartzeko proposamena ze arrazoi diren eta zein diren ezaugarri nagusiak, eta gero interbentzioak egiteko tarte hartu eta bozketari ekingo diogu ondoren. Kasu honetan, gaiaren arduraduna den Txalori eskatuko diot azalpena egitea. Mila esker. Asfaltatze proiektu jartzen du, baina nahiko nieke izen aldatu, batez ere ideia horrekin hasi ginelako, eta azkenean topatu gera, gauz pilo ingo diela bertan, eta orduan Hondarribia mugitzen ari den programa barruan sartuko dugu. Hau aurrek urtean hasi zitzaigun buruan herriko hainbat kale asfaltatu nahi genitun, asfaltoa berritzen, baina asfaltatzea berritzekin Hondarribia mugitzen ari den programa barru horretan el plan de movilidad urbana sostenible PEMUS ditzen digun horreri gauz asko txertatu behar ziren. Eta horietako bada burutik kentzia hiria mugitzeko kotxe ez dugu libili behar. Misi izango die jendia oineztakoa, gero txirrindak, gero garraio publikoa eta azkenik kotxea. Eta horretarako hainbat gauz hasi ginen mahai gainean jartzen, eta batez nahiko nuken eskertu udalo hontako sail desberdinetako departamentutan lan egiten dituzten jendean. Beraiek txertatu dute dena, eta beraiek izan diren batidora guzti honetan atea den proiektua. Bertan, 12 kale desberdin berrituko dire. Izango direna Bidasoa, Xular, Sabino Arana, Irun, Kosta, Gibeleta, Arresilanda, Txiplau, Zezen Plaza, Donosti, Baserita Etorbidea eta Nestor Bastertxea. Izen guztiak hauek esaten, hiri erdile izango da. Baina bertan aurkitzen dire hiriaren ikastetxeak. Batez ere bertan ingo ditugunak izango dire, hobetu, zabaldu, eta nola iritsi horiek hobetuz baitare. Bai Zatarka, bai Biteri, Amagolepekoa eta Giluze, lehen San Jose zen horreri. Hor guztietan hobekuntza nabarmenek egingo dire, eta berta iristeko zailtasunak saiatuko gara kentzen. Agian ez dugu asmatzen,
noski zet, baino bide horretan goaz. Horretarako, saiatuko era, bai oinez eta bai txirrindaz, iristeko helburuak edo errestasunaz, segurtasunez iristea. Hau ematen du erraxa dela, baino aurrekontutan sartu genuen proiektu esleitzeko dirua, izan esleipena, proiektua idatzi dute, eta guain iristen gera beste urras bat ematea, batez ere proiektuaren onarpena. Duela 3 aste zabaldu genuen jaso genuen egun berean ingenuen udaltaldei aurkeztu, eta aurkeztu eta pendrivean urrengo gunean eman genion dokumentazio guztia. Oso zabala zelako. Bai aurkeztu zen eskoletako zuzendariekeri, gurasoen elkartei, eta mugikortasun mailan ere aurkeztu zen duela 2 aste. Hoiet guztietan esan zen ekarpenak behar baziren ekartzeko. Momentuz ez dugu deus jasoz, baino ere irekita gaude ekarpen horiek jasotzeko eta aurrera ematea albada, dena ezin delako. Eta honekin batera, eskatzen dizuet, batez ere laguntzeko, gai guzti hauek aurrera emateko, eta denon helburu dena, dela hiri bat goxua izatea, batez ere oinentzako eta bizikletaz gozatzeko. Eta proiektu honen bosketa izango hurrengo urratsa, izango da pliego tekniko eta administratibo hurrengo udal batzan ateatzea, eta gero hori onartu ondoren izango diela pliego tekniko, esleipena, obraren esleipen egitea, eta gure asmoa da azaroan obrak hastea. Obra honek izango du aurrekontu bat 5 milioi eta erdikoa, eta iraunpena bat 19 hilabetekoa. Orduan, noa atetzen digun, eta eskatzen dizuet, gustatuko litzaiguke denekeri hauz bat ez egitea. Eta eskatzen dizuet, zuen laguntza denean. Mi esker. Eskerrik asko Txalo, hitzartziak, bai, Igor? Bai, mi esker. Lehenik eta behin aipatu, ez daki dela zer den orduan bozkatu behar duguna, asfaltatze kanpainaren proiektu onartzeko proposamena, edo zei izen den proposatzen dena gaur bozkatzera ekartzen dena? Gaurko gaietan hola zegoen jarrita, baina horregatik esan dizuet, nahiko nulako izen aldatu, ondarria mugitzen nahi da, jarri, programa barruan dagolako, jarri nahi dugulako, asfaltatze kanpaina batetik hasi ginela, eta gauza asko aldatu dire, ezko egostikan. Lapurtu diazu, Txalo uste dute. Ez, harridura nahi dugu azaldu, gure udaltaldetik edo, nolabait asfaltatzeko kanpaina baten puntua geneukan deituta bai gaurko udal batzarako, baita izan genuen udalerri batzorderako ere, eta aldiz prentsa bitartez berriritartze edo reurbanizazio programa bati buruzko informazioa da irakurri ahal izan duguna, eta nolabait harridura sortu dugugan, eta bai esan nahi dugu berriritartze programa bati buruz ariko baldin bagara, uste dugula prozeduran ez dela asmatu. Izan ere berriritartze programa bat egiten baldin badugu herri parte hartzailetza zabalik eduki behar genuen dokumentua aurkeztu aurretik, eta uste dugu beste behin ere askotan gertatzen den bezala aurkeztu zaiguna dela nolabait dokumentua ja landuta eta egina, eta horri buruzko balorazio bat ekartzea.
bai gu, baina bai herritar eragileek ere, edo herri eragileek ere. Aipatu da, ez daki, aipatu zinegotzi arduradunak ez dakiela ongi aterako den, edo ez guk espero dugu ongi ateratzea. 5 milioi euro terdi bideratzen ditugun proiektua ez baldin bada ateratzen, orduan, kezkagarri izango litzatekelako, espero dugu ongi ateratzea, baina ez dugu gure proiektu bezala egiten. Iruditzen zaigu gainera badaudela, behar izan handiak ere badituzten beste hainbat eremu. Hala nola Arrantzale auzoa aspalditik udalbatza honetan mintzatu izan garen eremu bat berriritartzeko Santiago kalea, Alde Zaharra, zenbait kale, Mendelu auzoa, Akartegi auzoko zenbait espaloi ere oso egoera txarrean, eta hemen beste gauza batzuk jorratuko dira. Uste dugu parte hartze prozesu batean bitartez emango baliz, gai guzti horiek mahai gainean edukiko genituzkeela eta agendan edo lanen barne bildu ahal izango liratekela denak edo batzuk bederen. Aipatu da, PEMUSean adostutako lehentasunak jasotzen dituela eta gure iritziz edo gu behintzat ez gatoz guztiz bat horrekin. Bai, oinezkoak lehenesten dira, baina aldiz gure iritziz beste guztiak maila berean kokatze ditugu. PEMUSak ongi ezartzen zuen urrenkera lehenengo oinezkoak lehenetxiko zirela ondoren bizikleta eta patineteak eta horrelakoak, gero garraio publikoa eta azkenik autoak edo ibilgailu motordunak. Aldiz gure iritziz behintzat jasotzen dena da oinezkoentzako inbertsio galanta dela eta gainerako guztiontzako hobekuntzak ere jasoko direla. Baina denak batera ez urrenkeran lehenetxiz PEMUSean jaso ziren interesen edo herri interesen araberakoak. Balioan jartzen ditugu ere, zenbait gauza. Balioan jartzen dugu mugikortasun arazoak dituztenentzako irisgarritasun neurriak jasoko direla. Eta espero dugu onura nabarmena izatea mugitzeko arazo handien dituzten pertsona horientzat. Kontutan edukitzea eskatuko genuke ere, gaur egun dauden trabak eliminatzen edo kentzen juteko prozedura bat, zeren gai honek ere azken urteetan gure agendan edo gure lan hildoan badago, eta ikusten dugu pandemiak ez ditula gauzak erraztu, baizik justu kontrakoa. Baliatu dezagun egingo den lanketa hau hori ere hobetze bidean jartzeko. Bestalde batetik ere balioesten ditugun bezala gauzak, badaude beste gauzak kezka sortu digutenak edo ezadostasunak. Aipatu izan ditugu aparkalekuen murrizketak. Ez dugu partekatzen disuasioriozko aparkalekua egin aurretik, aparkaleku hiribarnean behintzat aparkaleku murrizketa gehiago egitea. Ez gaude ados horrekin arazoak dituztelako herritarrek eta aspalditik jasaten ari diren arazoak dira, badugu adibidez Alameda bezalako eremu bat non ez lukeen aparkatzeko leku izan beharko behintzat eta erabiltzen ari gira espazio batzuk eta ez gera gai disuasiorioa izango den aparkaleku eremu bat egiteko eta aldiz bagoaz pixkan aparkalekuak desagerrarazten. Uste dugu arazoak ekarriko ditula horrek. Bestalde batetik, kezka adierazi dugu ere, zuhaitzen mosketa edo hainbat zuhaitzen desagerketa ekarriko ote duen proiektu honek. Eta ikusten dugu zehaztasun falta dagoela, eta bereziki gustatuko litzaiguke jasotzea ordezkatzen den zuhaitz bakoitzeko neurri positiboak ekarriko dituzten zuhaitz landaketak ere, baina neurri positiboan esan nahi dut jasotzea.
Eta bukatzeko adierazi nahi nuke baitare lanen egutegia. Hondarribitarrok bizitu dugu azken urteetan lanak egiten direnean, negualdean edo behintzat bisitarien masifikazioa jasaten ez ditugun garaietan, herriko hainbat eremu altxatu egiten direla eta bertan bizi garen herritarrok sufritzen ditugula kalte edo molestia horiek, eta aldiz herria pinpirin jartzen dugula bisitariak masiboki etortzen diren garai horietan. Gustatuko litzaiguke esfortzuak partekatzea gutxienez. Aipatu zitzaigun, eman zitzaigun azalpena batzordean nolabait garraiobide nagusiak edo diren kaleak epe neguko eremu horietan edo jorratuko direnak eta paso txikiagoa dituzten besteak udakoetan ere jorratuko dituztela. Espero dugu hori, edo eskatzen duguna da behintzat hori, esfortzu itzela izango da Hondarribiko herritarrentzat datozen 2 urteetan bizitu beharko dutenak proiektu honekin. Espero dugu egin behar den edo proposatzen den inbertsioak ez kalterako izatea, baizik onerako izatea, guztion beharrez izango delako, baina baditugu kezka batzuk eta zalantza batzuk ez digutenak ontzat ematera animatzen, kontra ere ez dugu bozkatuko, bai aldiz abstentzioa. Mila esker. Eskerrik asko Igor, beste interbentziorik. Sí, Noemí. Nosotros también nos vamos a abstener en esta votación, teniendo en cuenta que es un proyecto que no se limita solo al asfaltado, que es mucho más ambicioso y bienvenido sea que así lo sea, y a la espera de recoger esas respuestas y ese retorno, como ha dicho Gonzalo, de los diferentes agentes y también de los vecinos que se puedan ver afectados por las modificaciones diferentes que vaya a haber, de tráfico, de zonas de aparcamiento o demás. A la espera de esa respuesta, pues nosotros por el momento nos vamos a abstener. Gracias, Noemí. Bai, Xavier. Eskertu nahi dugu, lehen txisuni esan diogu, eskertzeko egindako lana, orain honetan ikuste txalok eta bere taldeak eta lan sakona egin dutela. Baina zalantzak aipatu izan diren zalantzako ere baditugu, eta gustatuko zitzaiguken alde bozkatzea, baina iruditzen zaigu argitu behar direla aipatu izan diren puntuak. Nola nahi ere, animo, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, ez dakit. Bai, nik aipatu nahi nuke gauza bat partaidetzaren inguruan. Igor ez dago, binon aipatuko dut. Mugikortasun mailan hasi ginen PEMUSarekin. PEMUSa hau batez onartu genuen 2018ko urrian. Mugikortasun mailan batzuk parte hartzen duzue, ia gehienetan, ez bada gehienetan, eta hor partaidetza tailerrak hartu emanak asko egon dire. Proiektu hau batetzen da, bai, txalok aipatu duen bezala, asfaltatze kanpaina batetik, minu gerora, txertatu dugu PEMUSa. Eta Gaialai proiektua ere bai ezagutzen duzue, gonbidatuta izan zarete hasierako proiektuaren partaidetza saio hartan eta gerora bukatzear ere bai zegonean. Orduan, ikastetxeko zuzenarekin harremana zuzena da eta proiektu honetan ere bai saiatzen gera gure ikaslei, Hondarribiko ikasle guztiei, ibilbide seguru bat ematea eta askotan eskatu den bezala mugikortasun mailan partaidetza tailer horietan edo partaidetza jarduera horietan ez txertatu dire. Orduan nik uste dut partaidetzaren aldetikan saiatu garela hori lortzen eta nire aldetik hori. Eskerrik asko. Nahiko ditzen zaizue, bozketari ekingo diogu. Beraz, egin den
proiektuaren aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak, beraz, gehiengoz onartua, 9 botu alde, 8 abstentzio. Eta orain, mozioen atal nagusira pasako gera. 18. zenbakira hain zuzenera. Gure udalbatza honek 3 atal nagusi izaten ditu. Normalean, lehenengo bukatu dugu, orain bigarrena mozioi dagokiena da. Mozioi dagokien atal honek 5 mozio ditu, eta nik uste dut zuzenena dugula ekitea. Ja, 3 bat ordu edo egin ditugu, eta horretan jarraituko dugu. Lehenengo mozioa, PSOE udal taldeak aurkeztutako mozioa Jaizkibeleko bideen itxiera leheneratzeaz. Eta orduan, horrelakoetan egin hori dugunez, mozioa aurkezten duenak bere azalpena egingo du, eta gero besteok interbentzioak egin eta bozketari egingo dugu. Beraz, Josu, zuena da hitza. Bai, eskerrik asko. Ai, jode, mire. A ver, motxean, Bueno, barkatuko dira zuen baino, eske, mozioa egartzen diagu, porque azkenean gauzak dauden bezala. Eta nik usten dut gai hau, oin dela 2 urte, 3 urte, 2019an jorratu gendu da pleno hontan, o bintzat intentantu nun jorratzea, bere momentuan, baina, atzea botazan, porque, azken finean idatzi da zehola, eskutitza, hango basarritarren eskutitza da zehola, eta, hortxe behatu da, apalapa behatu. Dicho esto, lo que traemos fundamentalmente es un poco, primero, el malestar que de alguna forma está ocurriendo en una zona que en este momento es lo que es la zona del Golf, Jaizubia, y que, y están ocurriendo cuestiones que nos parecen preocupantes. Preocupantes en el sentido de que, que se han tomado una serie de iniciativas por parte de los propietarios del Golf, Jaizubia, me refiero a la comunidad de propietarios. No sé si es comunidad de propietarios, no sé cómo se llaman, es una especie de, son de hecho pero no de derecho, pero que de alguna forma están realizando una serie de obras que a nosotros, sin ningún tipo de aprobación por parte del Ayuntamiento, y que nos parecen lamentables. Deciros que en el 2019, el 4 de marzo del 2019, este Ayuntamiento recibió un escrito previo a una reunión que hubo contigo, Chomin, con José Luis Silanes y con Lorea Zanguitu, de una serie de representantes de la zona de Jaizubia, sobre todo en los temas que eran los caminos de Rutela y Aguiñasasi. Hubo una reunión en la que de alguna forma os expusieron, de una forma razonada, argumentando que los caminos que de alguna forma en aquel momento se habían cerrado con cadenas, son caminos de alguna forma de una historia que son anteriores al Golf. Pero en todo caso, en aquel momento el Ayuntamiento dijo, en el 2019 está el plan general aprobado y se dijo, oye, el plan general nos lo permite, en el cual nosotros no podemos decirle que no a lo que es la urbanizadora. Si bien hay que decir que cuando de alguna forma se realiza, es decir, el plan general realiza este cierre, estos son caminos de servidumbre de paso y yo no sé si un plan general, de alguna forma, desde el punto de vista legal lo puede realizar. Porque unos caminos que son de servidumbre históricos de toda la vida, antes que hacerse el resto de la urbanización, pues de alguna forma para el plan general de un plumazo se los quita cuando son elementos históricos de tradición y de costumbre. Y en el derecho civil eso yo creo que está por encima de esto. Pero en aquel momento hay una queja, hay unas firmas y ahí se queda. Yo sé que es gente que recurrió al defensor del pueblo, pero que haya quedado. Posteriormente,
bueno, aproximadamente hace, pues igual, no sé si son 2 o 3 meses, pues bueno, yo que era en torno, cuando el plan general se tambalea, nos encontramos con que, bueno, efectivamente, hay una ofensiva nueva, y es la gente del urbanizador lo que hace es a más y más. Cierran la zona de, incluso la parte de Irún, cierran la zona el camino que va, el lateral que va a la zona de Caicubia, e incluso la que va en la parte lateral también, la zona que va bordeando la zona de, yo creo que es Junquera, me parece que está, Junquera. Entonces, nosotros reiteradamente presentamos unos escritos de parte del Ayuntamiento y hablamos con Lorea, el equipo de gobierno, o sea, con la Comisión de Urbanismo con Lorea, y se nos decía que, bueno, que no se podía hacer nada, porque al fin y al cabo, como había un plan general que había autorizado, la parte de Rutela y Agañasasi no se podía realizar. Pero claro, yo pregunto, oye, el plan general está tumbado, ya no existe el plan general. ¿Qué pasa? Que eso, de alguna forma, como ya en su día no hubo ningún recurso, oiga, hubo 300 firmas que reclamaron. Ya no digo que hayan ido al juzgado, pero desde el punto de vista ético sí había 300 firmas que habían reclamado esas aperturas. Eso es, y además sois testigos porque ahí hubo una reunión, una reunión con vosotros en este caso. Dicho esto, nos encontramos con que, bueno, insisten y continúan. Han puesto las barreras y luego, a más y más, lo que han hecho es poner incluso cámaras para controlar al personal. Cuando de alguna forma, si existe un derecho de servidumbre de paso, aunque de alguna forma no te permitan pasar por el coche, pero sí la servidumbre de paso está para bicis y para personas, en lo cual las cámaras no se pueden controlar. Porque una cámara, ¿dónde se coloca? Donde hay un tumulto, un disturbio, o de alguna forma se ve que hay cierta situación que, bueno, que al final la Ertzaintza o la Guardia Municipal entiende que hay que colocar. Pero en Jaizubia, ¿qué tumulto y qué hay en Jaizubia para poner las cámaras? Más allá de la privacidad de una serie de entidades, como puede ser el golf, o pueden ser entidades, bueno, pues casas, que se suponen que tienen que tener su propia seguridad privada, lógicamente, pero no los caminos vecinales, en el sentido de controlar a la gente que pasa simplemente porque pasa. Simplemente porque pasa. Porque cada persona que pasa, pues bueno, pueden ser sospechosos. No, por favor, no puede ser así. Y dicho esto, nos encontramos con que, bueno, todavía seguimos. Es decir, el Ayuntamiento de Hondarribia en este momento ni urbanismo ni por parte del equipo de gobierno ha dicho ni mu. No ha dicho ni mu. Es decir, ante esto lo que se ha hecho es colocar las cámaras así, por la brava, y todos más contentos que Chopin. ¿Cuál es la situación? Es decir, ¿qué pasa? Que con la gente del golf, pues no sé, porque lleva chaqueta, no somos capaces de, por lo menos, de llamarles la atención. Este ayuntamiento ha estado con ellos, ha estado con Jaizkibel, con la urbanidad de Jaizkibel, para decir, oiga, viene usted, ¿ustedes de qué van? ¿De qué van ustedes? Si usted no tiene autorización para poner la cámara, ni tampoco tiene autorización, ¿por qué ustedes colocan esto? Lo mismo ha pasado en Irún, la parte de Irún correspondiente, que es la entrada de la rotonda de Irún, hicieron lo mismo, pero se han encontrado con que el Ayuntamiento de Irún les ha mandado un escrito en el cual les dice de que lo que han colocado las cámaras y la urbanización han realizado de forma clandestina, declarar ilegalmente las obras ejecutadas y que los han realizado de forma clandestina. ¿Qué pasa? ¿Que en Irún tienen una forma de entender las cosas y nosotros tenemos de otra forma? A ver, no sé, yo creo que aquí algo está pasando. Más allá de las cuestiones legales, y voy también incluso al tema de la servidumbre. Cuando hubo aquí un acuerdo con las normas subsidiarias, y estamos en las normas subsidiarias establecen que en todo el lateral izquierdo, que va a la zona me refiero a toda la zona de Rutela y Agañasasi, todo es camino de servidumbre, en el cual sigue todavía el asunto ahí. Y la parte derecha también existe la zona de servidumbre, que es la zona de Caicubia y en la zona yo creo que es la de Junquera, en el cual ahí estamos. No sé si esta gente tiene gula o no sé lo que pasa. Pero yo creo que nosotros como la gente de Hondarribia, que son 2 millones de metros cuadrados, 2 millones de metros cuadrados que de alguna forma es superficie en la cual los ciudadanos tienen derecho a pasar, a disfrutar del Jaizkibel. Porque acá, dicho esto,
Bueno, menos mal que no se dejó hacer las casas en la parte de arriba. Yo creo que nosotros, al fin y al cabo, es una parte muy importante. Es decir, la superficie que ocupa todo eso es mucho más que la parte vieja y seguramente incluyendo la marina. Bastante más incluso. En el cual, bueno, yo creo que hay que defender territorio. Hay que defender el bienestar de los ciudadanos, del conjunto de los ciudadanos de la ciudad. Y esa es la clave, esa es la cuestión. Más allá de los problemas internos que yo ahí no voy a entrar. Lo que entre ellos esté pasando, con el tema del nombre y con todas las cuestiones no voy a entrar. Pero sí tengo que entrar a defender el que los unterbitarras de alguna forma tienen derecho a pasearse por ahí libremente y estar, bueno, pues como ciudadanos. Y no de alguna forma ser personas de segunda en un territorio que es nuestro. Es nuestro, aunque sea privado, tenemos derecho a la servidumbre de paso ahí. Y no se está respetando. Esa es la cuestión. En el cual, bueno, creo que tenemos que tomar cartas en el asunto. Y dejarnos de historias y en el sentido de decir, mire usted, ustedes no son ciudadanos de primera, ustedes son como los demás, como los demás. Esa es la cuestión. Entonces, nosotros hemos presentado la moción en la cual decimos que se establezca la apertura del paso a Guiñasasia-Rutela, que se reviertan las obras realizadas en el resto de las zonas y que se quiten las cámaras. Y la quiten las cámaras porque no hay autorización. Es que no hay autorización por parte del Ayuntamiento de Hondarribia, pero ahí están. Y hoy, para más Inri, cuando he pasado por ahí, están incluso cerradas las barreras. Y en las zonas laterales, en que en su momento ellos firmaron con el tema de los derechos, cuando se firmó en el 95, las normas subsidiarias, que por cierto, nosotros ahí tenemos dos terrenos. Uno en Barredes son de 80.000 metros cuadrados y otro de 50.000, que son nuestros, me refiero del Ayuntamiento. Entonces, yo creo que aquí tenemos un problema, si no respondemos, tenemos un problema que, bueno, más allá de la situación interna privada, que yo creo que este Ayuntamiento, el gran problema que ha tenido y tiene, es que miramos para un lado. Ante el gol estamos mirando siempre para un lado. Y eso no puede ser. Eso no puede ser. Y bueno, llegará el momento en el que parte, no sé, en alguna forma tenemos que responder. Entonces, lo dejo aquí. Y entonces, lo que planteamos es una moción en los términos que se plantean. Y simplemente en los cierres, en los derechos, y lo que es en el derecho territorial o de expansión de los ciudadanos de Hondarribia en esos territorios. Eso es lo que hay. Nada más, eskerrik asko. Al señor Álvarez esta pequeña disertación en la que he oído unas perlas que no las he podido apuntar todas de ellos, pero bien, me siento un poco reñido, ¿no? Me has dado un poquito, no sé si ya... No ha sido... pero se ha escrito un poco así, pero si me dejaras hablar, pero bueno, tengo que decir que te he escuchado. A ver, hablemos en serio, no hablemos ni de chaquetas, ni de primera, ni de segunda, ni de quinta división. Porque creo que este ayuntamiento ha demostrado, antes de que estuviera yo, estando otros, que con la urbanización Jaizkibel, los representantes que han tocado, que el ayuntamiento ha velado por los derechos del ayuntamiento y de la ciudadanía. También parece que no son ciudadanos de Hondarribia, tal y como lo explicas. Me parece que está muy bien, que lo exageres así. Y por supuesto que ahora no estamos hablando ni de comunidad, ni de asociación, ni de asociación de propietarios. No sé qué interés te mueve para hacer ese batiburrillo. Y yo creo que algo es muy claro. Y eso lo sabes tú también. Y el 15 de abril, cuando hicimos el pleno, se contestó. Pero no sé, en lo que has mencionado un montón de cosas, pero no has mencionado la respuesta que dimos el 15 de abril en el pleno. Y me llama la atención porque digo, hombre, ¿eso no vale o qué? ¿Eso no vale? No, te tengo que decir. Porque, hombre, yo también voy a pensar que, a ver si tenemos olvidos selectivos. Y en concreto a la moción. ¿El expediente de solicitud de licencia está resuelto? No está resuelto. Si no está resuelto,
Y si no está informado por servicios técnicos, ¿qué podemos hacer? ¿Qué votamos aquí? Que no se haga el informe preceptivo y votamos lo que mejor nos parezca. ¿Eso es lo que proponéis? La decisión que se propone, o yo por lo menos que entiendo, corresponde a una licencia. Y a estas alturas de la película te voy a decir a ti que la licencia es una competencia municipal reglada, que no es de ejercicio discrecional, que eso no se vota en el Pleno. ¿A estas alturas tengo que decir eso? Pues lo digo. Estoy entrando en la forma, en el procedimiento. ¿Por qué? Porque, hombre, podemos contar muchas películas, pero hay que contarlas todas. Y hay que decir que cuando unos ciudadanos, cualesquiera su origen, situación, clase social, solicitan unas licencias, hay que responderles y resolverles. Y la licencia, como tú bien sabes, además, tiene su procedimiento y su órgano de resolución. Eso es lo que te puedo decir, Josu. Por supuesto que tenemos deberes. Claro que tenemos deberes. Por supuesto que a través de tu, indignación y a través de las conversaciones que hemos mantenido nosotros, también nos hacemos cargo. Se ha hablado de ética. Oye, Josu, se ha hablado de ética. Hombre, un poquito de ética ya pediría yo también. Un poquito. Porque si no, los problemas, desde luego, es difícil arreglarlos. Y vuelvo a decir, el Plan General adoptó una decisión discutible. El Plan General ha quedado invalidado, pero la decisión que se tomó en su momento no es automáticamente invalidada. Pero eso lo dijimos el 15 de abril, pero no sé, no parece que eso te haya gustado demasiado. Entonces, ¿yo qué es lo que quiero? Que se nos haga el informe correspondiente y según eso podamos decir que Irún ha dicho, me parece muy bien, me parece importante. El adjetivo clandestino, aparte de muchas canciones que pueda haber por ahí, tiene una consideración en el lenguaje, digamos, de la calle y en terminología que vosotros tal vez conoceréis mejor que yo, pero que tiene que ver con el urbanismo, tiene otra consideración también. Ahora, si empezamos enseguida a utilizarlo así, según nos interese, pues bueno, está bien, cada uno tiene derecho a utilizarlo, pero intentemos aclarar. Nosotros no vamos a votar a favor, pero no quiere decir que no vayamos a hacer lo que tenemos que hacer. No compartimos. Bai, beste interbentziorik? Bai. Uste diazu edo... Vale. Beno, gaur hemen Alderdi Sozialistako kideek aurkeztu digute mozio bat. Oso konkretua, Jaizubia auzoko Jaizkibel urbanizazioari buruzkoa. Baina hau ez da, edo hemen mahai gainean daukaguna ez da soilik hemen mozio honetan aipatzen den arazoa, baizik denok badakigu askoz ere zabalagoa dela. Badakigu askoz ere zabalagoa dela, baina ez dakigu ze terminoetan jorratzen den. Nik neu galdetu izan dut,
bai bozeramaile batzordean, bai txingudiko zerbitzuetan, galdetu izan dut behin baina gehiagotan, baina ez dakit zein den benetazko eta sakoneko arazoa. Uste dut, lanketa bat jorratu beharra dagoela, izan ere, iristen zaizkigun gauzengatik nabarmen ikusten dugu, eta ikusten ditugun hainbat dokumentugatik, nabarmen ikusten dugu, hor, badagola arazo sozial bat edo bertan bizi diren biztanleen artean, eta nolabait jorratu behar daukagu, udal bezala, instituzio publiko bezala, arazo sozial bat baldin badago, nola bideratu daiteken eta ia esku hartzerik egin dezakegun. Ez dut ezagutzen oinarrian, beraz, eskatuko nukeena da, edo eskatzen diodana udal honi da, landu dezagun gaia. Aipatu jozu, bilera batzuk, bilera horien nondik norakoak ere ez dakizkigu, ez dakigu gatazkaren arrazoia nun dagon, eta gatazkak izan dezakeen konponbiderik alde edo ikuspegi ezberdinak dituzten bizilagunen artean gauzak bideratu ahal izateko. Baina joko dut pixka bat gaur alderdi sozialistak aurkezturiko moziora, eta lehenik eta behin galdetu nahiko nuke mozioa hasten da 2019ko martxoaren 4an 300 bat sinadura aurkeztu zirela, idatzi baten bitartez ulertzen dut, eta jakin nahiko nuke ia erantzunik eman zen aurkeztu zen idatzi horri. Gustatuko litzaigukelako aurkezten diren idatzi guztiek erantzuna jasotzea. Aipatzen du bide batzuen itxierari buruz. Eta Hondarribiko udalak 1985 urtean urbanizadora Jaizkibel delakoarekin hitzarmen bat sinatu zuela. Horretarako ezohiko udalbatza bat ere burutu zen, hitzarmen horretan jasotzen zirenak edo baiesteko, eta aipatu nahiko nuke zinegotzi batek ezohiko udalbatza horretan aipatu zuela arriskua dago hango biztanleak gaur edo bihar debekatzea pausua bertako bizilaguna estenari. Hau da, bazeuden batzuk ja garai hartan gaur gertatu dena, edo gaur, duela ja urte batzuk gertatu dena, gertatzeko aukerak egon zitezkela aurrikusten zuenik. 1985 urtean. Ez dakit hitzarmen honek izan duen jarraipen bilerarik, badagoen espedienterik, non jasotzen diren urbanizazio horren edo garapenaren inguruko xehetasunik. Baina zerbidun republikoakoak diren bideak edo publikora zabalik behar duten bideak errespetatzea ezinbestekoa dela deritzogu Ahotsanitz udalteldean. Mendibide asko ere itxitzen ari direla azken boladan esan dezakegu, eta ez dugu gustoko. Zer esanik ez kamara jartzeari buruz? Udalbatza honetan ere, aritu izan gara nozbait, ez ditugula gustoko kamarak jartzea eta bereziki horrelako leku batetan araudiak ezartzen ditun bermeak ez baldin badira argi eta garbi jasoak, edo ez baldin badute behar bezalako lizentziari jaso, ez dugu inolaz ere gustoko kamara jartzea bide publikoan. Guk eskatu nahi genukena da, gatazka bat baldin badago jardutea. Horrelako egoeretara udalbatzan iritsi aurretik hitz egin dezagun. Gure artean, bizilagunekin, alde desberdinetako, sentsibilitate desberdinetako kideak bildu gaitezen. Eskatu izan dut, baina gaur egun arte ez da gertatu. Eta gero hemen aipatzen dena ja, lizentzien inguruan eta olako prozeduren inguruan, bai, lizentziak
hirigintzako lizentziak eta badaukate araubide bat. Eta araubide horren barruan epeetaz jarduten da. Ni jakin nahiko nuke eskaerak egin ziren garaitik ze epe pasatu diren eta ea itxaroten ari zareten erantzun hori epez barruan dagon edo epez kanpo dagon. Uste dut araudia gauza guztietarako dela eta epeak oso importanteak direla, askotan etxe honetan behar baino gehiago luzatzen da eta hori ere arazoen iturri izan daiteke. Beraz, hori ere argitu beharko litzateke, lizentzia bat eskatuta dago, ebazpenik ez dagoela badirudi, baina zein epeetaz ari gera, noiz eskatu zen lizentzia, noizko egon behar zuen erantzuna edo ebazpena. Hori aintzat hartu behar da, zeren bestela gauzak korapilatu egiten dire. Eta guk aldeko bozka emango diogu, lehenetsi nahi baitugu, bideak ahalik eta gehien publikoak izatea eta herritarrek bide publikoetatik pasatzeko edo zerbidunre publikoak diren bide horietatik pasatzeko eskubidea lehenetsi nahi dugulako. EH Bildu, ez? Nik erantzuna bakarrik egin. A ber. Gaur, bakarrik egin adirazi, zuk esan dezu, bueno, a ber, azken fina esan dezu, procedimiento batzuk, a ber, egia da. Eskare batzu daude, procedimiento daude. Baina, erantzuna, eman baino leheno posible da egin dutena. Kamara jarri, barrera jarri, takito. Ez que, hor dago, kuestioa, kaku hor dago. Eta bestaldetikan, esaten duzu, bueno, azken finean, behimena eman zan, con el plan general se dio la respuesta, se les dio el acuerdo, pero yo digo una cosa, una servidumbre de paso, me es igual, en el Faro, en el otro sitio o en el Sunsun Corda. Una servidumbre de paso en el cual han pasado Astuak, Gurdillak, Biriak eta jendeak handigan ibiltzen zana Iruna etortzeko eta Jeizubie batetik beste pasatzeko eta batetik beste agoteko, servidumbre de paso, si de alguna forma un plan general puede cerrar, puede admitir los cierres. Es que yo pongo en duda también eso. Esa es la cuestión. Porque son servidumbres de paso, en el cual históricamente la gente ha utilizado para andar. Y nosotros fuimos en el plan general y dimos un plumazo. Que yo creo que incluso, no sé, lo que pasa es que la gente, pues hombre, no quiere ir al juzgado, pues porque, bueno, al fin y al cabo es ir al juzgado y es dinero. Y es lo que vinieron, cuando vinieron los de Arutela, Guiñasasi, vinieron sobre todo a pedir al ayuntamiento, decir, oiga, que esto no puede ser, que nosotros por aquí, nuestros antepasados, históricamente, años y años, han pasado con sus enseres, con sus furgonetas para vender la leche en el pueblo de Irune Jutecó. Y de repente fuimos en el plan general, se le ocurrió a lo que fuera y cuidado. Y yo discuto también, es decir, voy a esa cuestión. Y cuando de alguna forma planteamos la moción, también va la moción en ese sentido. Porque gaur día Jeizubia, seguramente en el Faro y en algunas zonas en Hondarribi también estará pasando eso. Seguro, estará pasando. Y eso es lo que yo creo que tenemos que evitar. O sea, es decir, es verdad que, y va en ese sentido. La moción no solamente dices, la parte legal, no se pueden votar las licencias, vale, pero aquí el tema es mucho más de fondo. Y esta es la cuestión. Y por eso, de alguna forma, bueno, estamos en la política y nosotros somos, de alguna forma, personas que tenemos que racionalizar y tenemos que ver un poco el bien general. Entonces, bueno, esta es la política. Y yo ahí, bueno, esa es la apuesta que entonces lo que planteamos es, al margen de las cuestiones internas que está habiendo, también
un poco en ese sentido. En lo cual, la moción va también en ese sentido. Y entonces, bueno, simplemente lo podemos a votación y bueno, y ya está. Y ya está. Punto. Markatu, oso ondo. Orduan, bozketari ekingo diogu. PSOE udal taldeak aurkeztutako mozioa Jaizkibeleko bideen itxiera leheneratzearen alde. Kontra. Gehiengoz onartua. Ez onartua gartuko. Gehiengoz ezetxia. 9 boto kontra. 8 alde. 19. Gaia dugu, Agotxanitz udal taldeak aurkezturiko mozioa Hondarribia apustu-etxerik gabeko herri izendatzeaz. Eta hortaz, Agotxanitzi dagokio aurkezpen egitea, Aitzol. Bai, hasi baino lehen esan, hainbat ekarpen jaso ditugula EAJPNUen aldetik, eta hori dagoak jaso ditugula, eta nik uste eta adostasun batera iritsi garela. Eta hori, aldaketa 2 puntu plantate ziren, horietako batean egin dugu, eta bestean, gero irakurri eta gero salduko dut pixkat zehatzago zertan zetzan. Hala dio mozioak, Hondarribia apustu etxerik gabeko herria. Azken urteotan apustu etxeek joko areto ugari zabaldu dituzte han eta hemen, eta Euskal Herria ez da salbu espena izan. Herri eta hiri gutxi daude haien eraginetik salbu, eta Hondarribia da gutxietako bat. Baina oso gertu ditugu eta eragiten dituzten ondorioak latzak dira. Deustuko Unibertsitateak 2018an egindako inkesta baten arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko 12 eta 22 urte bitarteko gazteen 30% inguruk dirua jokatzen dute. Osasun Ministerioak bestalde honako adierazi izan du. Azken 4 urteetan 6tik 25% igo da apustukiko menpekotasuna 25 urtetik beherakoengan Espainiako estatuan. Pandemiaren aurreko datuak dira horiek. Badakigu azken 15 hilabetetan apustu etxe fisikoak itxita egon direla, baina ez ordea internet bidezkoak. Asajer errehabilitazioan diren Arabako jokalarien elkarteak nabarmendu duenez, pandemiak online jokoaren hazkundea eragin du. Arazoa lekuz mugitu dela alegia, fisikotik virtualera edo onlinera. Agian bere ikusgarritasuna ez da alkoholarekiko edo drogekiko adikzioak dutena, baina adituen arabera apustu zaleen kopurua handiago da dagoeneko. Gainera, ondorioak beste adikzioek eragiten dituztenak bezain larriak dira, eta asko dira arazo honen ondorioz puskatu diren familiak. 2018an, Iñigo Urkullu lehendakariak baieztatu zuen apustu etxeen kopurua legezko mugara iriste hartzela. Bada, 2020ko otsailean, Eusko Legebiltzarrean apustu etxeen hazkundea geldierazteko legea tramitatzea onartu zuten, baina hauteskundeen aurrerapenak bertan bera utzi zuen ekimenura. Ez dakigu noiz helduko dioten berriro, baina ezin dugu zain egon. Hondarribiak iniziatiba hartu behar du, beste Euskal Udalerri askok egin duten bezala. Apustu etxeen edatzearen eta ludopatia kasuen gorakadaren aurrean hausnarketa ezinbestekoa dela deritzogu. Hezkuntza eta kontzientziazioa zabaltzea beharrezkoa da, baina era berean muga jarri behar zaizkio. Eta Hondarribiko udalak urrats batzuk eman ditzazke. Horregatik, honakoa eskatzen diogu Hondarribiko udalari. Lehenik, Hondarribia apustu etxerik gabeko herria izendatzea. Establezimendu horien kontrako mugak ezartzea edo legeak baimentzen dituen neurri mugatzaileenak kontuan hartzea. Kirol jardueretan eta hiriko eremu publikotan apustu etxeen publizitatea edo sustapena debekatzea eta udal instalazioetan apustu edo joko makinarik ez onartzea. Eta bigarrenik, prebentzio komunitarioko udal zerbitzuari gaiari buruzko kanpaina iraunkor bat prestatu dezala eskatzea, ikastetxeetan eta nerabeak eta gazteak elkartzen diren tokietan jokoarekiko menpekotasunaren arriskuez ohartarazteko, alkoholaren edo drogen menpekotasunaren inguruan egiten duten bezala. Datorren ikasturteari begirako proiektu bat aurkeztea edo lanketa bat abiatzea eskatzen diogu prebentzio komunitarioko zerbitzuari. Horretarako, beharko balitz, beharrezkoa den aurrekontua bideratzea ere eskatzen dugu. Azken puntu honetan, bai ikusten genuen beharragu behintzat, kanpaina propio edo berezko kanpaina bat euki dezakela adikzioen artean edo ludopatiak, ez? Ez zerbait multzokatu edo grupala, baizik eta ja
ikusirik ze dimentsio eta ze tamainari den hartzen ludopatiak, gure ustez behintzat, kanpaina edo proiektu propio baten beharra baduela prebentzio komunitario barruan. Eskerrik asko. Bai, orduan, ondo ulertu baldin badut, orduan orain Mariak azalduko du egin diren proposamenak? Ez, Aitzolek irakurri duen testuan ja, Ez dizut entzun. Aitzolek azaldu duen testuan aldaketak txertatua daude. Bai, gure aldetik komentatu nahi duguna da, EAJ taldeak bat atorrela apustu etxen edapena mugatzeko agotxanitzeko aurkeztu duen mozioaren hilo nagusiekin, eta 2017an Eusko Jaurlaritza. Ez zaizu oso ondo entzuten. Argiago hitz egin mesedez. Ez dakit, ez zaizu ondo ulertzen. Bai. 2017an Eusko Jaurlaritzak argitaratu zuen adikzioen 7. plana, honetan lehenengo aldiz adikzioa sortzen dituzten jokabideak ere kontuan hartzea izan zen planaren berrikuntzarik nabariena. Ordurako, Hondarribiko Prebentzio Komunitarioko udal zerbitzuen jokabide hauen inguruko kezkak bai gainean zeuden dagoeneko, eta eskeroztik hainbat programen bitartez lanketa eginda. Adikzioa sortze dituzten hainbat jokabideen arriskuak prebenitzeko sustantziekin gertatzen den bezala, zehar lerro bilakatu da zerbitzuak aurrera eramaten dituen ekintza gehienetan. Adibidez, lehen hezkuntzan 4., 5. eta 6. mailan azkeneko ikasturteetan teknologia berrien erabilera osasungarria bultzatu eginda, hainbat programen bitartez, TikTok sare sozialaren erabileraren inguruan informazioa ere bai banatu eginda, familiei eta gurasoekin tailerrak egin dira ere bai, eta zuzeu kanpainan, honen inguruan informazioa ere bai eman da, eta jokoaren inguruan dauden arriskuak landu egin dira. Beraz, begionez ikusten dugu mozio hau, egin diren aldaketa txiki horiekin, eta enkargua hartzen dugu, eta prebentzio komunitariotik programa edo kanpaina konkretu bat martxan jartzea enkargu hori hartu egiten dugu, eta hurrengo ikasturtera begira martxan jarriko dugu. Eskerrik asko. Bai, beste interbentziorik? Ez? Orduan... Barkatu txogin. Bai, barkatu. Bai, aipatu nahiko genuke beste askotan eskatzen den bezala dokumentazioa garaiz eta partekatzea eta horrelako gauzak guri etzaigu aldaketen berri etzaigu eman, ez dugu dokumentua, orduan, hori ere aipatu nahiko genuke. Esan azkeneko orduko kontua izan dela eta justu adostu dugu sartu baino lehen. Azken minutuko kontua izan dela eta hori, aipamen hori aldatu gula azkeneko momentuan. Gu beti hori ekarpenak ongi torre dira gurekin eta hori, azkeneko momentuko kontua izan dela. Bezarik ez. Denaren, Xabierrek ere jakiteko, atzo bozeramaile bilera egin genuen eta bozeramaile bileran ziren mozioak eta proposamenak landu genitun, eta aurreko aste azkenean ere, berez ala adostua dugu, aurreko aste azkenetik, posible balitz, mozioak aurkezteko, eta gero egin beharreko transakzioak edo adostasun bilaketak egiteko denbora gehiago izan dezagun. Markatu. Agotxanitz udal taldeak aurkezturiko mozioa eta EAJak egindako aldaketekin Hondarribia apustuetxerik gabeko herri sendatzearen mozioaren alde, aho batez onartua. Hogeigarren mozioa puntua dugu, barkatu, 20. gaia dugu, Agotxanitz udal taldeak aurkezturiko mozioa, giza baliabideen arrazionalizazio programan formakuntzari buruz.
lehen aipatu da, eta orain da mozioa. Beraz, zuena da hitza. Kaixo, arratsaldeon, mila esker. Pozten naiz, berriz hemen denak elkarrekin egotagatik, hori esan behar nuen. Eta alkateak esan duen bezala, aritu gara lehendik ere gai honi buruz, 10. puntuan, onartu da udalbatza hontan giza baliabideen arrazionalizazio programaren hasierako fasearen onarpena, eta horrekin lotuta dago. Txisunek irakurri duen parrafo berarekin, hasiko naiz ni ere, eta horrela dio, arrazionalizazio programa honen xedea udal giza baliabideak kudeatzeko 2021-2023 urteetarako plangintza egitea da. Modu eraginkorrean, zerbitzu emateko eta erabilgarri dauden baliabide ekonomikoak modu efizientenean erabiltzeko moduan. Udal langileen kopurua behar bezalako neurrira ekarrita, udal langileak hobeto banatu eta trebatu, hau da, formatu, eta udal langileen sustapena eta mugikortasuna hobetuta. Planak ondo garatzen ditu bai langileen kopurua, bai hauen banaketa, bai hauen sustapena, baina formazioa ez zuen garatzen. Eta Igorrek ondo azaldu duen bezala, hori izan zen gure proposamenetako bat. Hau da, etengabeko formakuntza plan bat txertatzea arrazionalizazio plan honetan. Eta bide hau izan da azkenean aurkitu duguna gure proposamenari lekua topatzeko. Batzordean eskatu genuen bozka zedin, etzen ala izan eta gainera erantzun zitzaigun gaur egun langileek badutela aukera egok ikusten duten edozein formakuntza egiteko. Eta hori zela nolabait aintzat ezartzeko arrazoia. Euskal Funtzio Publikoaren legeak adierazten du toki administrazioko funtzionarioek eskubidea dutela beraien etengabeko formakuntza hori egiteko eta toki administrazioek daukatela bete beharra hura sustatzeko eta erresteko. Orokorrean, langileek beraien kabuz prestakuntza bat eskatzeak prozedura konplexu bat ireki ohi du eta ez da bat ere ohikoa izaten. Badago beste bide bat ere, beste administrazio batzuek antolatzen dituzten ikastaroetan izen ematea edo apuntatzea, baina horrek eragin dezake udaletxe honek dituen berari askoak diren formakuntza gabezi batzuk asetu gabe geratzea. Giza baliabideen politika horrek jasotzen du langilegoaren etengabeko formakuntza modu planifikatuan jorratu behar dela. Eta arrazionalizazio plana da aukera paregabe bat hori egiteko. Arrazionalizazio planak dio, departamentuz departamentu joango dirala diagnostikoa egiten, beharren diagnostikoa egiten, eta hemendik atera genezak ere bai formakuntza beharren diagnostiko bat eta hortan oinarrituta formakuntza beharren diseinua edo planaren diseinua. Udala bezalako erakunde batek apustu argia egin beharko luke formakuntzaren alde, modernitateak ezartzen dizkigun erronkei aurre egiteko eta bere funtzioak modurik bizkor eta eraginkorrenean egin ahal izateko eta herritarrei zerbitzua modu arin eta hurbilekoenean emateko. Ezin dugu ulertu formakuntza traba bat bezala edo oztopo bat bezala, baizik eta etorkizuneko apustu bat bezala. Esan dakoagatik, hona dakarkigu formakuntza plan bat jasotzeko eskaera, oso sinplea, oso 3 puntutan oinarritzen dena eta IBPek diseinatutakoa. Eredunen atalak izango lirateke lehenengoa prestakuntza premien azterketa bat egitea eta horren barruan beharren diagnostikoa eta planaren diseinua, bigarrenik prestakuntza plana gauzatzea eta hirugarrenik ebaluazio bat egitea. Beraz, jasoko delakoan, mila esker. Eskerrik asko estitxu. Bai, beste interbentziorik? Bai, aipatuko dugu. Aipatu bezala, atzetik hasiko naiz, noski ez dela formakuntza eta trebakuntza traba bezala hartzen. Zuek giza baliabideen arrazionalizazio programan formakuntza mozioan jarri dezuten bezala parrafo desberdinetan, noski guk ikusten dugula
toki administrazioa behartuta daude, beren zerbitzua dauden langilek etengabeko lanbide prestakuntza sustatzera eta errastera. Noski baietz prestakuntza egiten dela. Hemen filosofikoki ari gera hitz egiten. Guk alde batetikan kostata atera da eta onartu da. Gaur, gizabalebideen arrazionalizazio programaren hasierako fasea onartu da. Baita ere, gizabaliabideen arrazionalizazio programan erretiroari buruzko primak eta onartu dirare bai, telelana esartzeko arautegia onartutare bai, eta momentu honetan formakuntzataz ari gera. Alde batetik argi dago antolakuntzataz ari gerela, filosofikoki posible dugu eztabaidatu antolakuntza barruan formakuntza sartzen den edo ez, niri hori berdintzait baiezko esatea, baina kasu honetan gu proposatu dugu dokumento bat. Hemen bai ematen da formakuntza, zuk esan bezala, badago aukera beste administrazio batuek egindakoa, eta kontutan izanik, batzorde bileran, aipatu den bezala bitan, oraingo udalbatzara ekartzen den dokumentua hori dela, zuen eskubideak gure bete beharrak dira, eta noski baietz egin daitekela formakuntza plangintza bat. Baina guk ekarri dugun eta onartu dugun dokumentua ari gera antolakuntzataz. Eta ondo antolatzeko nik ulertzen dut emandago argudioak beharrezkoa dela formakuntza. Eta eman daiteke formakuntza era desberdinetara. Bat, zuek esaten dezuten bezala, proposatzen dezuten bezala, plangintza bat egiten, noski baiez, eta bestalde batetikan guk hori gaur egun bermatzen dugu, naiz eta ados egon horrekin bermatzen dugu, zeren udaletxe honetan egiten diren, egin dira orten ere, gutxi baino egin dire eskatuta, komiteak eskatuta eginda formakuntza ikastaro bat. Baina bestalde batetikan tokiko administrazioak IBAB kasu honetan bai Eusko Jaurlaritza, bai Foru Aldundiak eta bai udalarekiko egiten da. Eta langileak apuntatzen dire. Badaude gaur egun 155 ikastaro desberdinak aurten otsailetik urtarrila bitarte IBAPek eskainita. Udaletxeko langileak baiezko ematen zaio, bere lanarekiko lotura duten ikastaroekin aurrera egiteko. Guk ez genioke eseskorik eman nahi mozioari lanketa partekatu hori egin gabe esatik. Aurkeztu dena zuek esaten duzute gure gizabaliabide arrazionalizazio programan ez dela sartu hori. Eta zuek nola esaten dezuten ez dela bozkatu batzordean, zuen nahi hori ekartzen dezutela mozio moduan. Eta mozio moduan hemen azaltzen dena argi dago da IBAPek herri Euskal Erakunde prestatutako horregatik jartzen dezut hemen jaso dadila gizabaliabideen prestakuntza programaren atariko da, eta guk, zuk esan bezala, horire ez da eztabaidatu. Eta gian, batzorde batian, aurretikan lan egin beharko zen eta eztabaidatu beharko zen. Neri iruditzen zait eskubide guzia dakazutela mozio hau sartzeko, normala denez, eta esan bezala. Zuen eskubideak gure bete beharra dira. Eta ikusita gaur udalbatza hontara pertsonalari buruz ekarritako guztia da zerbait gehiago eskatzea, eta zilegi da. Eta ondo iruditzen zaigu, baina momentu hontan guk onartu dugu dokumento bat erabatera, ikusten dugu langileen, etxeontako langileen prestakuntza bermatuta dagola, eta noski hobetu daitekela, baina azkenean, onaren kontrakoa dela diot, behin baino gehiagotan, eta orain ere hala diot. Dokumento bat egiten da, eta orain dikan gehiago eskatzen da. Eskubide guziarekin noski. Eta Igorrek lehen esan duen bezala, gero,
hori dena badakigu ere bai, gero, hemendik ez dakit hilabete batzutara edo urte batera tokatzen denean formakuntza hori, programa hori egingo da. Guri momentu hontan iruditzen zaigu, ikusten dugu IBAPek eskema erabilgarria, ikusten dugu zuek aurkeztutako IBAPen eskema erabilgarria dela, baina garatu gabe dagola, eta hori garatu gabe onartze baino egokia goa iruditzen zaigu landu, eta gero udal talden eta langile ordezkariekin ekarpena jaso, eta gero onartzea. Zeren kontutan izan behar dugu, hau, batzordean aipatu zela, langile batzordeak aipatu zula dokumentuari oneskua eman ziola dokumentu horreri, eta noski irekita gaudela zenbait gauz sartzeko. Eta dokumentu egokitu behar denean, egokitu beharko da. Eta noski, ados gaudela, prestakuntza programa bat egon beharko lukela. Baina argi dago, udaletxe hontan prestakuntza, langile guztien prestakuntza bermatuta dagola. Gaur eta lehen ere bai, eta bigarrere horrela izango da. Gure botoa ezezko izango da. Bai, beste interbentziorik? Ez? Orduan bozketari ekingo diogu. Bozketari ekingo diogu. Ahotsan udal taldeak aurkezturiko mozioa giza baliabideen arrazionalizazio programan formakuntzari buruz, aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak, beraz ez da onartu gehiengoz. 9 boto kontra, 6 alde eta 2 abstentzio. 21. gai hartuko dugu orain, Ahotsanitz udal taldeak aurkezturiko mozioa herri eragilentzako diru laguntza sistema justuaz. Zuena da hitza. Bai, arratsaldeon. Ekartzen dugun mozio hau hiritarren eta administrazio, hiritar eta elkartek administrazioarekin daukaten harremana arintzeko edo proposamen bat da. Guztiok ezagutzen dugu hiritar eta elkartek administrazioarekin erlazioa izaten dutenean askotan prozedurak burua uste bihurtzen direla, eta uste dugu neurriak hartu behar ditugula administraziotik egoera horiek arintzeko. Horregatik mozio hau herri eragilentzako diru laguntza sistema justua izena duena, eta besterik gabe irakurriko dizuet. 2020 urteko martxoan, hainbat eztabaidaren ondoren onartu zituen Hondarribiko udalak 2020-2023 diru laguntzen plan estrategikoa eta diru laguntzak ematea arautzen zuen udal edo duen udal ordenantza. Bai batean zein bestean, dokumentu horiek oinarritzen diren arauen aipamena egiten da. Zein helburu betetzeko egingo diren deialdiak eta zein jarraibide egin behar dituen onuradunak diru laguntzen kudeaketa egokia egite aldera. Diru laguntzak ematearen xedea herri onurarako edo gizartearen intereserako jarduerak egiteko finantzazio laguntza eskaintzea da pertsona, elkarte edo erakunde pribatuei. Bereziki, kontutan hartu behar dira ere, udalaren eskumenekoak diren helburu publikoak lortzeko herri eragileek egiten dituzten jarduerak. Aipatutako dokumentuetan zehazten dira zeintzuk diren lagunduko diren helburu estrategiko orokorrak. Hala nola, bazterketa soziala ekiditea, emakumea ahalduntzea, generoaren arteko berdintasuna sustatzea, gazteen autonomia eta emantzipazioa bultzatzea, adinekoen gizarteratzea laguntzea, garapen bidean diren herrialdeetako biztanleen egoera ekonomikoa hobetzea, euskararen erabilera sustatzea,
herritarren artean jarduera fisikoa eta bizitza aktiboa eta osasuntsua sustatzea, herriko jarduera artistiko eta kulturala bultzatzea, eta herri ondarea eta tradizioa suspertzea. Helburu soziala duten ekimenak, hain zuzen, sustatzen dituzten jarduera dira guztiak. Jakin badakigu aldiz, jarduera hauek burutzen dituzten herri eragileek arazo larriak izaten dituztela udal administrazio publikotik prozeduran egiten zaizkien errekerimenduengatik. Kontziente gara, herri eragileek baliabide asko bideratu behar izaten dituztela administrazioaren eskakizunetara egokitzeko beraien jardunen kaltetan. Behin baino gehiagotan aditzera eman izan dute Hondarribiko udaleko prozedura astuna dela, beste hainbat administrazioekin alderatuta. Baita erakunde honek jartzen dituen zaintza zorrotzak ere. Bada, honen guztiaren aurrean, politikoki erantzun baten beharrean aurkitzen da Hondarribiko udala. Urtero aurrekontuetan dirulaguntzei bideratutako ekarpenak onartzen dira, eta hainbat dira bere osotasunean gauzatzea ezinezko izaten direnak. Bestalde, hainbat herri eragile dira ere zuriketarekin gatazkak izaten dituztenak eskatutako dokumentazioa eta justifikazio agiri ugari exigitzen zaizkielako. Abotxanitz udaltaldeak gogorarazi nahi du Eudel, Euskadiko udalen elkarteak, simplifikatze administratiboei dagokioenean egiten dituen gomendioak. Duela 10 urte baino gehiago, Europatik sustatu zen Better Regulation ekimenari lotutakoa da. Honela, herritarrek eta elkarteek administrazioarekin dituzten harremanetan, eragozpenak, karga administratiboak eta beharrezkoak ez diren ekintza ugari kentzearen prozedura proposamena egiten du. 39/2015 legearen 129. artikulua erregulazio onaren printzipioei buruzkoa honela dio. Premia, efikazia, proportzionaltasuna, segurtasun juridikoa, gardentasuna eta efizientzia printzipioa aplikatuz, araugintza ekimenak saihestu egin behar ditu karga administratibo alferrikakoak edo ezinbesteko ez direnak eta baliabide publikoen kudeak eta arrazionalizatu aplikatzeko orduan. Helburu sozialak betetzeko lanean jarduten duten herri eragileak ez lukete administrazioaren kudeaketaren lanketarekin beren jardueraren zati handi neketsu eta konplikatua burutu behar. Eta bestalde, arlo horietako teknikari publikoen lanketak ez luke ikuskapenekoa izan behar, baizik lagundutako proiektuetan laguntzekoa eta baliabide publikoak beraien eskuetara jartzen ustekoak. Kudeaketa arrazionala beraz. Horregatik, Abotxanitz udaltaldeak honako adierazpena egitea eskatzen dio Hondarribiko udalari. Hondarribiko udalak politikoki helburu soziala betetzen laguntzen duten herri eragileak lagunduko ditu. Hondarribiko udalekoak diren gizabaliabideak, teknikoak eta materialak helburu sozial horiek bideratzera ahalbidetuko ditu, herri eragileen esku jarriz. Hondarribiko udalak konpromisoa hartzen du Better Regulation irizpideak aintzat hartuz, herri eragileek jasan ditzaketen karga administratiboak ahalik eta gehien murriztera. Hondarribiko udal teknikariek herri eragileekin laguntza harremana izango dute jorratzen dituzten proiektuak gauzatzea lagunduz. Eta azkenik, Hondarribiko herriak eskerrona adieraziko du udalarekin elkarlanean helburu estrategiko sozialak betetzeko jardunean diharduten herri eragile guztiekiko. Hau da dena, mila esker. Mila esker zuri, bai, orain interbentzio
beste interbentzioak ere izango ditugu. Kasuan, Maria. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo gauza, ia esan, harriduraz jaso dugu mozio hau, hasteko izenburuagatik. Diru laguntza sistema justua. Kasu honetan nork erabakitzen du zer den justua eta zer dez, udalbatza honek? Zein da mozio honen benetazko helburua? Zer eskatzen ari zaigu udalbatzako kidei? Legeak arautzen dituen prozedurak ez jarraitzea edo ez betetzea? Teknikari eskatu behar diegu legeak eskatzen dituen informazio eta agiriak ez eskatzea? Hori da mozio honekin eskatzen ari zaiguna? Gure taldearen ustez, azkeneko urtean adibidez, 4,5 milioi proposatu genituen hiriko elkarte, erakunde eta gizarte eragileen jarduerak diruz laguntzeko. Aurrekontuan horrela onartu genuen. Hau etxanitzen mozioan azaltzen den bezala, gobernu taldeak diru laguntzen plan estrategikoa aurkeztu eta udalbatzan onartu egintzen. Eta bertan argia azaltzen da zein den helburua, zuek ere bai azaldu duzute. Herri onurarako edo gizartearen interesarako jarduerak aurrera eramateko finantziazio laguntza eskaintzea. Eta zoritxarrez egia da, eta azkeneko hilabetetan ikusi edo sentitu izan dugu, administrazioak, eta ez Hondarribiko udala bakarrik, baina orokorrean administrazioa, herritarrek urrun sentitu dutela, eta gehien bat pandemia garaia honetan, behar zuten administrazioa gertuagoa sentitu. Eta egia da tramitazioa, astuna da batzutan, burokraziaren zailtasunak atera dira ere beste batzuetan, eta argi utzi nahi dugu, hau ez dela Hondarribiko EAJ taldeak daukan administrazioaren eredua, ez gaude honen alde, noski, baina baita ere ikusten dugu eta pentsatzen dugu diru publikoaz ari garela, diru laguntzetaz hitz egiten dugunean, eta administrazioak diru hori ondo erabiltzen ari dela, bermatu behar duela, eta horretarako teknikarien lana dagoela. Gure taldea ados dago, udalak herri eragileak lagundu behar dituela, eta horregatik urtero, esan dugun bezala, aurrekontuaren zati garrantzitsu bat hortara bideratzen dugu. Eta ez hori bakarrik, gure egunerokotasunean eta eguneroko lanean elkarte eta eragile askorekin aritzen gara. Gure taldeare bai, ados gaude, udaletxe honek dituen giza tekniko eta baliabide materialak herri eragileen esku jarri behar dituguela, eta uste dugu horrela egiten duguela dagoeneko. Uste dugu ere bai, udal teknikariek orokorrean herri eragileekin daukaten harremana elkarlanean aritzeko asmoarekin dela, eta gure gobernu taldean gauden kideak ere bai, asmoa hori da gutxienez. Horregatik, ez dugu benetan ulertzen zein den mozio honen asmoa, eta ezin dugu alde bozkatu. Eta honek ez du esan nahi herri eragileekin batera ez dugula aritu nahi. Asmo hori urtez urte azaltzen dugulako, aurrekontuak egiten ditugu momentuan, eta urtean zehar gauzatzen dugulako elkarlanean. Baizik eta benetan ez dugu ulertzen mozio honen benetazko helburua zein den. Eskerrik asko. Bai, beste interbentziorik. Bai, Xabier. Eskerrik asko, Txomin. Guk helburua bai partitzen dugu. Nik uste dut better regulation edo ekimen horretan pixka bat aipatzen da desburokratizazioa, eta uste dut herri eregilei beti ere bere jardunean ez dakit. Askotan instituzioek pixka bat bere kasara edo bere estilora edo lana egitea nahi dutela, eta txosten oso interesgarria aritu zaigu zera better regulation hori, gainera ikusirik eudelek ere amua bota diola, eta alde hortatik interesgarria. Hala ere, eta bizta galdu gabe adierazpen badela, ez dela maila batean lanketa aldatuko duen mozio bat edo, adierazpen bat dela ikusirikan, ezakit, iritu zaigu pixka bat nasia.
aipatzen du Hondarribiko udalak baliabideak jarri behar ditula herritarren eskura eta ahalbidetu behar dituela eragile hauei laguntzeko edo guk nahiko genuke akaso modu aktiboan lagundu edo horrelako zerbait txertatzea edo eta horretarako erabiliz teknikariak edo inkluso herri eragilei lagunduko dien teknikari bat ere kontratatu zergatik ez. Eta baita ere hor bukaeran pentsatzen dut akats txiki bat izango dela jartzen du. Hondarribiko herriak eskerrona adieraziko du. Gu herritarren herritarren parte bagara, baina udaletik egiten dugu, orduan pentsatzen dugu Hondarribiko udalak izango dela. Eta pixkat hori pixka modu nasian delako eta abstentziora joko dugu, baina hala ere eskertzen dugu egunera ekarri izana txostena. Bai, erantzuteko lehenik eta behin inolaz ere guk proposatzen duguna ez da legeari iskin egitea, hori ez da proposatzen duguna. Adierazpen politikoa da, asmo politikoa adierazteko. Bestetik guztiok dakigu administrazioarekin prozedurak askotan oso zailak izaten direla hiritar eta elkarteentzako. Askotan zerbitzu pribatua kontratatu behar dituzte eta diru laguntzen adibidez parte handi bat eramaten dituzte, zeba propio beraiek ez dira kapazak guk administraziotik eskatzen dizkiogun paper guztiak bildu, ekarri, orduan hortara doa asmoa, ezta? Erraztu behar ditugu hiritar eta elkarteak gurekin dituzten erlazioak. Eta askotan ez dugu dudan jartzen, dauzkagun teknikariak horretan esfortzua jartzen dutela, baina uste dugu gauza asko hobetu daitezkela, eta administrazioekin hiritar eta elkartek egiten dituzten prozedurak gauz horietako bat dela, hori zen gure asmoa. Besterik. Eskerrik asko, Lupe. Orduan, iduritzen belima zaizue, bozketari ekingo diogu, eta bozkatuko duguna da, Agotxan Udal taldeak aurkezturiko mozioa herri eragilentzako diru laguntza sistema justuaz. Aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak, beraz, ez da onartu aldeko 4 boto, kontrako 9 eta 4 abstentzio. Eta gaurkoz azkeneko mozioa, 22. puntua, EH Bildu kultura sustatzeari buruzkoa. Zuena da hitza. Xabier eta Xabier, lasai, lasai. Bai, eskerrik asko. Laburtu beharrez gure adostu egin dugu udal talde jeltzalearekin Hondarribiko hirian kultura sektorea suspertzeko mozioa ez dizuet irakurriko hasierakoa, bakarrik adostutako 5 puntua. Hondarribiko udalbatzak kultura eta hemendago aldaketa garrantzian handiko jarduera izendatzearekin bat egiten du, eta tokiko gobernuari eskatzen dio, udalak izendapen horrekin badatozen eta beharrezkoa diren ekintzak abiatu ditzala, izendapen horren garapen efektiboa egiteko. Bigarrena, Hondarribiko udalbatzak tokiko gobernuari eskatzen dio krisi honen ondorioei eraginkortasunez erantzuteko eta hemendago aldaketa, tresna berriak jar ditzala eta halaber indarrean daudenen laguntzen irizpide baldintza eta bete beharrak egokitu ditzala, unean uneko egoerari erantzunez sektorearekin landuta hauek jende gehiagoaren gana iritsi daitezen. Hirugarrena, Hondarribiko udalbatzak kultura eta ekitaldi agendari eustea berrizekin edo indartzea eskatzen du. Osasun segurtasuneko protokolo guztiak betez, hala nola pertsonen arteko segurtasun distantzia musuko erabiltzeko derrigortasuna,
higiene garbiketa eta desinfekzio neurriak eta aireztapena eta aire girotzea. Ekitalde eta egitasmo hauek, eta hemen dago beste aldaketa, Hondarribi eremu segurua, hau da, Traola, Hondarribi eremu segurua Lemapean egingo dira. Laugarrena, herritarrei zuzendutako sensibilizazio kanpainak egitea kultura segurua dela erakusteko. Hondarribia hiriko bertako kultura munduaren aldeko apustu egitea, berariaz lagunduz eta kanpaina horiek asmo osoz gauzatuz. Beti ere, osasun eta segurtasun neurri egoki guztiak hartuz. Ez dadin kutsaturik egon. Bosgarrena eta azkena, Hondarribiko udalbatzak jarduera kulturaletarako eta jaialdietarako aurrekontuari eusteko konpromisoa hartzen du. Halaber, tokiko gobernuari eskatzen dio, 2021ko aurrekontuetan herriko jaietarako jasotakoaren zati handi bat jarduera eta ekimen kulturalei bideratzea azkenean festak egitera ez badoaz egoera sanitario dela eta. Hau da proposatzen duguna zuen interesa, eta denon interesa delakoan eskerrik asko. Eskerrik asko, Xavier. Interbentzioak. Jalixa. Eskerrik asko. Euskal Herria Bildu eta EAJaren artean adostutako mozioaren inguruan zenbait xehetasun aipatu nahi nituzke. Ezer baino lehen, balorean jarri nahi dut kultura saileko teknikarien lana azkeneko urtetan, eta batez ere azken urteko zailtasunekin. Udal gobernuaren nahia kultura programazioa askotarikoa eta erakargarria proposatzea herritar guztientzat izan da. COVID-19 ondorioz, kultura programazioa eten egin zen, eta berriro programatu genuenean udalarekiko konpromisoa zuten kultura eragilei guztiei aukera eman genien data berriak bilatzeko. Hala, gure asmoa izan zen hain gaizki pasatu den kultura sektoreari laguntzea. Hondarribiko udal gobernuak egindako diagnostikoarekin bat egin du, eta pasaren urteko uztailetik ekintza kulturalak berrabiarazi zituenetik mozioan eskatutako gehienak ñabardurak alde batera utziz, betetzen dituela esango nuke. 2020an, herritar guztientzako kalitatezko kultura egitarau zabala osatu genuen, eta 2021an bide berdinetik jarraitzen dugu. 2018an, itxasetxe auditoriumean, 82 ekitaldi burutu ziren. 2019an, 81 auditoriumean eta kulturetxean. 2020an, 63. Kontuan izan datu hauek direla jai nagusitik kanpo noski. Horrek esan nahi du, orokorrean lau egunetik behin kultur jarduera bat egon dela. Zenbaki ona dela uste dut. Pandemia dela eta programatzen hasi ginenetik, hilabete zenbaki batzuk aipatuko ditut. Kultur ekitaldiak kalean, zein barruan. 2020ko uztai abuztua, pandemia eta gero hasi ginen aukera izan genuenean programatzeko, 31 ekitaldi hilabete eta erdian, egun eta erdi bakoitzeko. 2020ko iraia, 8 ekitaldi. Kontuan izan da, iraia 13tik hasi ginela programatzen. 2020ko urria, 22 ekitaldi, batko 3 egun bakoitzeko. 2020ko azaroa, 29 ekitaldi, ia egunero zerbait egun bat kenduta. 2020ko abendua, 29 ekitaldi ere. 2021ko urtarria, 24 ekitaldi, 1,2 eguneko. 2021ko otsaila, 18 ekitaldi. 2021ko martxoa, 28 ekitaldi. 2021ko apirila, 32 ekitaldi, datu argia da. 2021ko maiatza, 27 ekitaldi. 2021ko ekainean, 29 ekitaldi egongo dire, eta datorren hilabetean uztailean 23 ekitaldi aurreikusita ditugu. Datu deigarriak direla esan dezaket, azpimarratzekoak dudik gabe. 2020an kultur ekitaldirako 240.500 euroko aurrekontutik gehiengoa gastatu genuen. 240.459,67 euro hain zuzen ere. Jai nagusietako aurrekontutik ere,
24.707 euro erabili genituen kultur programaziarako. Bi aurrekontu partida hauek binkulanteak dira, eta udazkeneko programazio bideratzeko erabili genuen diru hori. Aurten, kulturako aurrekontuak ez dute beherapenik izan, aldiz, igoera txiki batzuk eman dira. Kultur ekitaldi berezi batzuek burutzeko. Kreditu aldaketan ere, zenbait partida sartu ditugu, ekitaldi horiek bideratzeko. 2021eko aurrekontuaren zati handi bat dagoeneko gastatu da, jaietako aurrekontua kulturekintzak bideratzeko berriro erabiliko dugulakoan beharrezkoa izango balitz, eta jai nagusiak normaltasun batean ospatzen ez badira, noski. Egungo egoera kontuan hartuz, kultura gune segurua izate aldera, pandemiaren hasieratik egin bezala udan ere bai. Segurtasun eta kontingentzia planak dituzten espazioetan programatuko da. Indarrean dauden arautegia betez. Itxasetxea auditoriuma, kulturetxea eta eguraldiak lagun, kaleko ekitaldiak baluartean eta jendetsuagoak kasinozarreko lorategian. Eguraldi txarraren iragarpanearen kasuan, kaleko emanaldiak sorretako frontoira aldatzeko plana dago, eta kasu berezietan hostaldi pilotalekuan. Edukierak arautegiaren baitan moldatzen joan gara. Gauzak horrela, 2021eko udan, urtean zehar izan ditugunak mantenduko ditugu. Irizpide nagusia, jendearen arteko distantzia baita. Aforoaren, 100%aren gainetik. Araua aldatzen doan enean, hauek aldatzen joango gara. Gero eta hiritar gehiagori ekitaldiekin gozatzeko aukera zabalduz, baina beti segurtasuna edukieraren gainetik jarriko dugu. 2020an kalean egin ziren ekitaldi guztiak doan eskaini ziren. Krisi egoera ikusita, hiritar guztiei beren egoera ekonomikoaren baldintzapenak oztopo izan ez egin, baina izandako esperientzia kontuan hartuz, ekitaldi askotan sarrera hartu zutenen 135% absentismoa detektatu genuen. 2021eko udako ekitaldi gehienak kalean izan arren kobratuko dira, prezio txikiekin, baina kobratuko dira. Ekintzari bere garrantzia ematearren, gonbidapenak sarrerak hartzen dituzten eta bertaratzen ez direnen kopuruak gutxitzearren. Horrela bertaratu nahi dutenei aukera handiago emanez. Ekitaldi garrantzitsuenean kasuan, sarreren salmenta banaketa lehenik Arma plazan egingo da, egun batzuetan eta ondoren internetet bidez. Era horretan, gure herritarrei lehentasuna eman nahi digu. Ordutegi dagokienez, egia da arautegiaren baitan beranduago programatzeko aukera dagoela, baina momentuz, ohiko emanaldietarako arratsaldeko 7ak mantenduko ditugu. Pandemiako ordutegi estandarra gisa, eta kasu batzuetan beranduago egingo da. Kaleko sistema kasu, baina proiekzio sistema erabili beharrean, LED sistema berri bat izango dugu aurten, kaleko filmak eskaintzen ditugunean, udan beranduago ilundu arren, emanaldiak gaueko orduetan ez burutzeko. Beti egin izan dugun moduan, udan ere bertako egilei aukera berezi emango zaie. Horrela, uztailaren 18an, Sorotan bele gogoan, Hondarribiko bandaren gehi Gorka Zerrigi eta Urbil Artolaren kontzertua izango dugu. Uztailaren 17an, Maria Arraioren eta bere taldearen musika klasiko kontzertuaz gozatzeko aukera izango dugu auditoriumean. Txopara Kultura Elkartearen bigarren argazkirralia uztailaren 25an ospatuko dugu. Kemen dantza taldearen emanaldia uztailaren 23an. Txomin Artola eta Etinkarnatuz kontzertua, oraindik itxi gabe, binon saiatuko gera data izten. Galderei erantzunik. Lehenengoa, Hondarribiko Udalbatzak kultura garrantzi handiko jarduera izendatzearekin bat egiten du, eta tokiko gobernuari eskatzen dio udalak izendapen horrekin bat datozen eta beharrezkoak diren ekintzak abiatu ditzala, izendapen horren garapena efektibo egiteko. Ados gaude, hori da 2020an egintzena, eta 2021eko lehen herrialdian bilatu dena. Horrexegatik, aurrekontuaren bi herenak dagoeneko konprometituta dire, urte erdiko baino gehiago, egitaragua aurrera ateratzeko. Jaietan zer egingo den erabakitzen den bitartean, egoera hobetzen bada ere, ekitaldi jendetsuak bideratuko
Ez direlakoan, jaietako aurrekontua erabiliko litzateke azken 3 hilabeteko egitaragoa sendotzeko beharrezkoa izango balitzere. Hala ere, bide honetan hobetzeko Euskal Herria Bildu taldeak ekarpenak oso gustora hartuko ditugu, kultur sailean eta aztertuko ditugu. Bigarren, Hondarribiko udalbatzak tokiko gobernuari eskatzen dio krisi honen ondorioi eraginkortasunez erantzuteko tresna berria jar ditzala eta halaber indarrean daudenean laguntzen irizpide baldintza eta bete beharrak egokitu ditzala unean uneko egoerari erantzunez, sektorearekin landuta hauek jende gehiagorengana iritsi daitezen. Momentuz, kulturako urteko diru laguntzak abian daude, kultura eta jaietako jardueretarako bideratzeko lehia erregimeneko diru laguntzak, eta eskaerak aurkezteko epea uztailak 19an bukatuko da. Jarraituko dugu, oraingo prozedurarekin eta prest gaude elkarrekin lantzeko eta tresna berri horiek aztertzeko prest. Hitz egin dezagun bonuez, sarreren sistemaz, jende gehiagorengana iristeko eta jendea erakartzeko beste mekanismo batzuk bilatzeko aukeraz. Hirugarren, Hondarribiko udalbatzak kultura eta ekitaldi agendari eustea berrizekin edo indartzea eskatzen du. Osasun segurtasuneko protokolo guztiak betez, ala nola pertsonen arteko segurtasun distantzia musukoa erabiltzeko derrigortasuna, higiene, garbiketa eta desinfekzio neurriak eta aireztapena eta aire girotzea. Ekitaldi eta egitasmo hauek Hondarribia eremu segurua lemapean egingo dire. Lehen aipatu bezala, egungo egoera kontuan hartuz, kultura eskaintzaren segurtasuna beti izan da gure eskaintzaren ardatz. Pandemiaren hasieratik, egin bezala udan eta etorkizunean ere bai, segurtasun eta kontingentzia planak dituzten espazioetan programatuko da, indarrean dauden arautegia betez. Eta hasieratik erabaki moduan, naiz barruan, naiz kalean, maskarillaren erabilera derrigorrezko izan da, segurtasun distantziak eta bar. Laugarren galdera, edo proposamena barkatu, herritarrei zuzendutako sensibilizazio kanpainak egitea, kultura segurua dela erakusteko, Hondarribiko hiriko bertako kultura munduaren aldeko apustu egitea. Berariaz, lagunduz eta kanpaina horiek asmo osoz gauzatuz. Beti ere, osasun eta segurtasun neurri egoki guztiak hartuz ez dadin kutsaturik egon. Berri ere gure apusturekin bat egiten dugu, kultura segurua, hori izan da gure kultur eskaintzaren lehentasuneko bat. Bestetik, herriko eragile kulturalei aukera ematen saiatu gara. Aspalditik egin izan dugun moduan, baina kasu urteetan egindako lan honi ezaio behar bezalako jartzunik eman. Saiatuko gara bide berritik jarraitzen markatu. Aurten, Mikel Sarrigiren antzeslana, Estitxu Pinatxo eta Joseba Loinazen kontzertua, Oiaso Kamerataren Larrearen musikaren kontzertua, Aldapeko Baske Latin Jazz emanaldia, Silozebi elkartearekin kontzertuak programatu, Fenomena eta Mua elkarte kulturalekin ekitaldiak antolatu, eta etorriko diren Eskifaia, Xat, Txistularien alboradak eta Hondarribiko hiria bandaren kontzertu ezberdinak. Lehen aipatutako, Sorotan Bele gogoan, Jose Antonio Cortesen filmak eta beste asko. Azkeneko aportazioa, Hondarribiko udalbatzak jarduera kulturaletarako eta jaialditarako aurrekontuari eusteko konpromiso hartzen du, halaber, tokiko gobernuari eskatzen dio 2021ko aurrekontuetan herriko jaietarako jasotakoaren zati handi bat jarduera eta ekimen kulturalei bideratzea azkenean festak egiteraz badoaz egoera sanitarioa dela eta. Aurrean aipatu bezala, 2020an aurrekontuaren gehiengoa gastatu zen eta herriko jaiak egin ez ziren ere, kulturako partidetik lotesleak edo vinkulanteak diren partida horretarako diru parte handi bat udazkeneko programazioa bideratzeko erabili zen. Aurten kulturako aurrekontuek ez dute beherapenik izan, aldiz igoera txiki batzuk eman dira eta kultur ekitaldi berezi batzuek bideratzeko kreditu aldaketak bideratu. 2021ko aurrekontuaren zati handi bat dagoeneko gastatu da edo aurreikusita, jaietako aurrekontua kulturekintzak bideratzeko berriro erabiliko dugulakoan. Azaldutako guztiagatik, Euskal Herria Bildurekin batera erabaki dugu mozionen testuaren alde egitea.
ere bai esan nahi dut erraz izan dela Euskal Herria Bilduko bi Xabierrekin ados jartzea, 10 minutu besterik ez dugu behar izan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste interbentziorik. Bai, ez ditu. Bai, esker. Xabier, nola diren gauzak, guk ere ez dugu jaso informazio hori, hasi que zozoak belean informatzio. Baina, bueno. Labur. Iaz guk ere aurkeztu genituen Kalixak ondo daki, kultur proposamen batzuk berekin landu genituen, gero, ez ziren aurrera atera. Baina orduan ja aldarrikatzen genuen kultura segurua dela. Orain Kalixak ondo azaldu digun bezala, zuek ere kultura segurua dela diozue, eta zuen mozioan argi ikusten den bezala kultura segurua da, beraz denok ados gaude, kultura segurua dela. Baina bai, bi ideiari eutsi nahiko genioke, bat auzoak, ez ditzagun ahaztu, auzoak, eta bestea gehiago egin behar da. Segurua izateko gehiago egin behar da, bai segurtasun aldetik eta baita kultura bermatzeko ere gehiago. Eta testuaren espirituarekin bat egiten dugunez, aldeko botoa emango diogu. Mila esker, ez ditu. Beraz, gaia ileia gortu dugu. Ez, ileia, Xabierrak. Zehaztapen txikitxo bat, Isasik negoziatutakoa email ez bialdu duela. Hori, besterik ez. Bozketari ekingo diogu, beraz, EH Bilduk aurkeztu eta EAJ-rekin adostutako kulturari buruzko, kultura sustatzeari buruzko proposamenaren alde, hau batez onartua. Mozioen atala bukatuta, gobernu organoen kontrolerako beste bi atal ditugu. Bata da, alkate dekretuen berri ematea, ez dakit norbaitek ote duen horren inguruko galderarik, edo konturik. Bai? Bale, barkatu. Eta gero, azkeneko atala erreguta galderak. Bai, Igor? Bai, bi erregu egin nahi nituzke. Alde batetik, lotuta dago Jaizubiako mozioaren harira atera den gai batekin, eta da lizentzien inguruko gaia. Udalerri batzordean, apirilaren 22an ez banago oker, jorratu genituen bi obra lizentzien inguruko gaiak. Bataren eskaera 2008ko apirilak 20koa da, irisgarritasun ikuspegi batetik, San Pedro Kaleko 77. zenbakian hobekuntza bat proposatzen dutena, oraindik ez dute egiterik izan, ez dago lizentzia, udalbatzati pasatu behar zuen, eta bestea, Arresilanda 5ean, 2008ko abenduaren batean eginiko eskaria, eta baitare tramitazioan dagoena. Udalbatzatik pasatu behar zuten, bi gai hauek, apirilaren 22ko batzordean diktaminatu zen, udalbatzara ekartzea, apirila bukaerako udalbatza ez genunin, atzeratu genuen maiatza hasierara, baina etzen gai zerrendan izan. Orain ekainaren amaierako udalbatzan ez dugu gai zerrendan izan, erregua uztailerako faltari gabe, bi gai hauek gai zerrendan sartzea izango da alde batetik, lehenengo erregua. Eta bigarren erregua, mugikortasuneko zinegotziari edo luzatu nahi nioke, aspaldi autobus geltokietan dauden informazio panelak eta panel elektronikoak dirala eta eskaerak badaudela jaso dugu letra tamainari dagokionean, bista
urritua duten eta bereziki pertsona helduek ere ikusteko zailtasunak dituztenek eskatuta, letra hoien tamaina handitzea, mai gainean daukagu, lurralde bus, udala, lurralde bus, berdin du. Herritarrek konponbideak behar dituzte. Erregua jarri ezaiogun, konponbide bat gai honi, izan ere informazio ezinbestekoa izaten da, eta badago jendea zailtasunak dituenak informazio horretarako aukera izateko. Mila esker. Eskerrik asko Igor, zu lekuko izan zinen, atzoko elkarrizketa bat, okerrezpaldimanago, eta hain zuzen baimen horiek emateko behar da udalak emakida bat egitea, konzesio bat egitea. Zure hortzetik entzuntzen nun, eta entzuntzen nun ez dizut errepikatuko. Nik ere nahi nuke guk uztailerako hori izatea. Ez dakit mugikortasun zinegotziak baduen erantzute edo aipatzeko? Bai, olako eskaera bat jaso nuen, Josuk aipatu zidan, deitu nuen zuzenean Ekialde Busi, eta aipatu zidaten karteloiek etortzen direla ja Gipuzkoa mailan zehar badagola formato bat. Bino pentsatzen dut, hemen dagoen arazoa, ezarela bakarrik, Josuk ere aipatu zuen, harremanetan jarriko gera diputazioarekin, aldundiarekin, eta egia da, folieto horiek aldatzen direla eta paradatan, markesinetan jartzen direla, eta hor badauden neurri batzuk, baina nik uste dut gai izango garela letra tamainaren handitzeko. Horako eskarrak baldin badaude, saiatuko gera bideratzen edo gutxienez informazioa jasotzen. Aber zer egin dezakegun, eskerrik asko. Bai, badago besterik, ondo irutzen bali... Barkatu. Eskerrik asko Txomin. Nik erregu txiki bat, nahi nuen 10 terdiak puntuan izatea, inguru horretan, ezakit, pixkat aipatu, udalbatza honetan eduki ditugu maiatzeko gaiak, ekaineko gaiak, aztertzea igual, erregu egin aztertzeko behintzat, igual hilabetean behin ohiko udalbatzak egitearen komenigarritasuna ez egoteko hemen, berandu arte. Jasua. Doritzen bali mazaizue, 22 eta 28 jartzen du nire pantailan, eta beraz gaurkoan bukatutzat emango dugu. Bai, aipatu nahi dudala, atzoko bozeramale bileran aurreratu nuen bezala eta kontrakorik espaldin badugu, urrengo bilera, urrengo udalbatza, ezoikoa izango dugu, hain zuzen urtero kontu orokorra onartzeko helburu nagusi izaten duena, eta hori uztaila bukatu horretik egin behar da, eta eskari bat egin nuen, eta posible balitz behintzat, naiz eta finkatua genuen uztailaren 22an egitea, eskaria da, ia 29an egin dezakegun. Eta alde horretatik hori proposatzen dizuet, ia uztailaren 29an egiten dugun. Bai? Eta hori guztia esan da, mil esker, eta gon pasa.